Arratsaldeon guztioi, Maialen, arratsaldeon! Xabi! Hau da indarra, Izan sekulako gogoarekin etortzen gara gu lanera. Gaur osteguna, badoa aste aurrera, urtarrilak 12. Eta merezi du gaur geldialdia egitea, ze gaur, Maialen, euskal kulturarentzat egun handia da. Arratsaldeon, bai, gaurko egunez bi bertsolari handi jaio ziren. 1855ean Xenpelar, eta 1864ean Josepa Inaxi Elizegi Pello-Errotaren alaba. Ezagunak oso euskal kulturan aztarna utzi duten bi izen handi, eta euskal kulturan aztarna uzten ari dena Durangoko San Agustin kulturgunea da. Urte aurrena, 25garrena, Gontzalo Ronsoro. Aurten Durangoko San Agustin kulturguneak 25 urte bete dauz, eta gu hau oso ondo ezagutzen dauen pertsona bategaz egon gara. Zuek hor geratu eta ikusiko zuen. Ba, ikusiko dugu, Xabi, bi galdera ditut zuretzat. Bai, esan. Zer da normala? Ba, arratsaldero bi batzuek ikustea. Eta zer ez da normala? Ez ikustea. Seguro? Bai, adibidez. Adibidez? Bai. Ba, ETV arratsaldero saiatzen da, ETV arratsaldero saiatzen da, galdera horiei erantzuten esto no es normal, saioan gurekin dira bi aurkezleak, biba Nere Alias eta biba Egoitz Txurruka, Txurru! Haupa, haze parea, Bai. Eta Zoragarri. hauek ere ondo egiten dute, Maialen. Bai, ongi egiten dute. Hauek ere... Bai edo ez? Bai, hauek ere ongi moldatzen dira elkarrekin. Bai edo ez, Xabi? Bai, zer, normalak ez, normaltasuna... Ez dakit. Bueno, gero galdetuko diegu. Deno... Hauek ere guapoa dira. Bai, egia oso guapoak, bai. Eta ez dakizue gaur ze ongi pasa behar dugun, festari txinparta gehiago sortzera etorriko baita Mikel Elizegi eta gure txokoak. Sarara etorri gara gaur, eskual bizkotxa probatzea. Ez dakizue ze ona dagoen. Maravilla. Ikasi nola egiten da. Bai. Ekarriko du? Ba, ekartzen du zerbait astero. Nire gustokoena da. Ea ekartzen duen. Mikel Elizegi nahikoa ez eta Ares Gamboa Artzaina platoan dugu txotx denboraldiaren irekiera aitzaki hartuta sagarrari buruz hitz egingo dugu gaur. Artzaiarekin, sagarraren bidea. Egingo dugu beraz. Txotx. Presa de berzotarako galdera bat dut zuretzat. Bai, ba, hasi. Zer bakizu denboraldia atzo hasi zela? Bai, hasi da, Bai, enaiz enterat. Xabi joan alzara sagardotegira. Txotxetik egin ditut iruzpalautira. Zenbat gustatzen zaizun kupelaren jira. Ohitura onak mantendu egin behar dira. Zuri ere etzaizu bat ere gustatzen. Ireki egiten dutenik ez dut eskatzen. Egunero ari gara zuentzat prestatzen. Hasi zaitezte gure menua dastatzen. Intxaurra, gaztak, tortilla, txuleta, denetari daukagu eta txotx zortziak arte. Biba gu eta biba zue! Izan vitamina gaixotasun arrarodun aurren beharrak. Gaixotasun arraroek askotan nora ezean uzten dituzte familiak, guk gaur ahotsa emango diegu haien beharrak entzuteko asmoarekin. Eta horrelako gaiak lantzeko astero bezala beharrezkoa dugu gure bide laguna Maitane Ormazabal. Kaixo, Maitane. Arratsaldeon, Maitane. Ongi etorri. Maitane, gaur ze galdera iradoki izkizu, gaurko gaiak? Bueno, gaurko gonbidatuak ikusita eta pixka bat beraiekin landuko duguna ikusita, gaixotasun arraroak dituzten aurren beharrak ikusiko ditugu. Eta galdera izango da lehenengoa, integrazioa eta inklusioa gauza berdinak dira? Ze oraindik nahasten ditugun bi termino dira eta esango genduken integrazio asko eman dela orain arte, baina bueno, inklusio bidean joan barko genduken. Orduan ikusiko dugu gaur zein den bien arteko desberdintasuneri bai gonbidatuekin eta gero gure beste txokoan. Gaixo baten familien edo zaintzaien bizikalitatea bermatzen alda. Bizikalitatea gaina
osotasunean, esango ganduken. Zeberaiek gaur oso termino politiak ikerlari batzu datoz, eta erabiltzen dituzten terminoak oso egokiak dira ikusteko zaintza hori bermatze hortan ez, osotasun horretan. Eta hirugarren galdera bezala, guri gustatzen zaizkigu erreflexioak egitea, errukiak eta penak laguntzen aldio gaixotasuna duenari. Ez esango genuke, baina... Ez, baina askotan zer egiten dugu, pena edo erruki hori sentituta hori, oso egoista da, ze pertsona baten gainetik jartzea da, kontuz. Eta kontrako ere bai, ez da esaten digute batzuk, ez da? Askotan errukia eta beste batzutan berriz... Indiferentzia ere. Hori da, ez begiratzea, ez begiratzea. Eta laugarren galdera bezala, entzun alduzu inoiz inklusio afektibo kontzeptua? Nik ez. Lehenbiziko aldia. Bai, nik ere, oso interesgarria. Gaur hori ikusiko dugu, horrentzunko dugu eta pixkat hau argituko dugu. Hortan segiatuko gea. Ba, Maitane, mila esker, berala izango gara zurekin. Oso ondo, gerarte. Bazama gure lehenbiziko bi gonbidatuekin gaixotasun arraroak dituzten aurren eta familien bizia hobetzeko lan egiten du Euskal Herriko Unibertsitateko Inkluni ikerketa taldeak. Eta azken ikerketen berri ematera datoz, Esti Amenabarro eta Nagore Ozeri Jauregi. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Momentu batean pentsatzen genuen etzinetela sartuko. Azkenean bai. Azkenean bai. Bueno, Euskal Herriko Unibertsitateko Inkluni izan dugu, ez da, ikerketa taldeko kideak, bi ikerlari zarete, eta zuek hezkuntza premia berezia dituzten pertsonen inklusioa helburu duen proiektu hori zarete garatzen, hori da helburua? Bai, hori da helburua, heziketa edo zailtasunak dituzten ikasleak, hezkuntza sisteman, ibili behar duten etapa edo ziklo desberdinetan, dituzten zailtasun horien izaera, zertan oinarritzen den, eta horiei aterabideak emateko proposamenak egiten beti ere inklusioaren norabidean. Bai, orain 10 urte, hasi zineten gaixotasun arraroak dituzten aurren gizarte hezkuntza eta osasun beharrei erantzuteko proposamenak lantzen. Ikerketaren ardatz nagusia zein da? Ez dike komentadoen arira, inklusioaren lerro horretan, hezkuntza inklusioa eskubide bat neurrian, eskubide hori bermatzea, ez? Eta, inklusioan lan egiten dugunak oso argi daukagu inklusioa prozesu bat dela, ez dela helburu zehatz bat, amaiezina, beti jarraitu beharrekoa, eta orduan gure proiektuekin bebai, saiatuten gara, harritxo bat edo ekarpentxo bat egiten norabide horretan. Eta kasu honetan, gaixotasun arraroetan daukagu zen proiektuak, Inkluni taldea duela 10 urte hasi izan, lehenengo proiektu horrekin, ez eta biok bikide gara, baina kide gehiago daukaguz talde honetan, eta gerekia esan ganera taldea indartzen eta kopuru handitzen joan da. Eta gutxako garrantzitsua dena da, eskaera bat egon zela, ez? Gaixotasun arraroen elkarte batek, Asebi izena zuena bere garaian, gaur egun Asebier, eskaera horrekin zagoen, ez? Behar zutela apurtxo bat gehiago ezagutu, gaixotasun arraroak dituzten ikasleen beharrak erantzun egokiago bat izateko. Beraz, Esti, eskaera bat jaso duzue, ikerketa egin duzue, emaitzak ere jakinarazi dituzue, ze behar aurkitu dituzue edo detektatu dituzue gehien bat? Beharrak anitzak dira, ez? Edozein zailtasunek eukidezaken interpretazioa eta bizipena oso diferentea da, pertsonak bizitzen dituztelako, baina badaude gauza batzuk nahiko argiak dienak, ez? Eta behar horiek dira nolabait pertsona hauek haien bizitzako etapa diferentetan eta eszenario edo gizarte sistemako eremu desberdinetan bizitzako momentu askotan, gehiegitan, zailtasun oso importanteak dituztela agian normalitatearen parametroetan dauden beste haur batzuk ez dituztenak, ezta? Eta orduan, nolabait, oso prozesu konplexoa da, ez da erantzun bakar bat, baizik eta daude erantzun asko, beharrak oso anitzak eta konplexoak direlako. Orduan, bai da eremu bat oso tentu zibili behar dana, beharrak askotarikoak dira. Zerbait orokorra nabarmena da,
nolabait gizarte bizitzako eremu desberdinen arteko koordinazioa eta komunikazioa hori oso importantea da. Zehatzago esateko eskola, osasuna eta gizarte eremuko koordinazioa oso importantea da ume hauen kasuan eta zer esanik ez haien familien kasuan. Eta Nagore, gaixotasun arraroak dituzten eta hezkuntzan arreta berezia behar duten zenbat haur daude EAen, esate baterako? Bueno, badago erregistro bat, Europa mailan Orfanet deitzen dena, eta Euskal Autonomia Erkidegoak bebai badako bere erregistroa. Erregistro horretan 2008 batean erregistratu ziren 1422, uste dut, nala datua, adin pediatrikoan dauzenak. Orduan, bueno, ulertzen dugu, gaixotasun nahi daukinez, eta batzutan igual bere bizitza baldintzetan ere ginaukenez, pertsona horiek igual behar batzuk dituztela, arlo desberdinetan, eta gure proiektua ere ez da bakarri zentratzen hezkuntzan, koordinazio horretan. Hezkuntza, gizarte alorrean, eta hirugarrena, eskapatzen zaidala? Osasunean. Hori da, parkatu. Baina, ulertzen duguna da, igual, hezkuntza alorrean igual, ume guzti horrek igual ez daukate hezkuntza premia berezi bat. Eta gainera, keinu egiten horrez, sarreran aipatu zuen zer da normala, zer ez da normala. Eta, guk ulertzen dugu ume guztiak direla bereziak eta ume bakoitza bere beharra dituela. Guk, kasu honetan, zaurgarriak diren kolektibo bat keinua eginez, iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela, ezagutzara ematera inprevalentzia bajua daukan gaixotasun batek gerturatu eta beraiei erantzun egokiago bat emateko, eta inklusiboagoa kasu honetan. Baina ez dugula hainbeste arretan jartzen desberdintasun arraro edo, denak gara berezia dena ditugu hezkuntza premiak gure bizitzako hezkuntzako etapa desberdinetan, eta ume hauek ere igual batzutan dituzte eta beste batzutan ez. Orduan zaila iruditzen zait galdera horri erantzutea, baina nabarmena bai, ume 1422 ikasle hauetatik, ume hauetatik, askok hezkuntza premia bereziak ere, baituztela noski. Eta premia horiek detektatzeko eta beste jakiteko ikertzeko, zenbat familiekin izan duzue harremana, kontaktua, ezti? Eta zer da gehien errepikatu dena, beraien esanetan? Bueno, ume bakoitza mundua dan bezala, familia bakoitzaren bizitzeko modua egoera guzti hauek oso berezia da, eta etapa edo momentu desberdinak bizitza dituzte ez. Guk ikerketa 10 urte hauetan etapa edo une diferenteak izan ditu eta junda nolabait gehikuntza bat ez, familia berriak eta kolektibo berriak jundea inkorporatzen nolabait ezagutzen joan diren inean eitena eginena ez. Nik uste, azkeneko guain bukatu edo aurkeztu berri dugun azkeneko proiektuan 18 familiak eta 25 pertsonak, batzutan aita amak parte hartu dute. Eta, horrek ez du esan nahi beste familia batzuk parte hartu ez dutelako, ez daukan unik beraiekin harremanak egunero eraikitzen nahi geha, eta nik uste gaina familiekin sortu deun giroa gure ikerketa estiloarekin oso lotutako hildo badala. Guk arreta berezia eskaintzen diogu, guri oso zaila egiten zaigu gauza hauetaz hitz egitea bizipenetatik abiatu gabe, eta gure ikerketa zentzu hortan oso bizi historietan oinarritutako ikerketa bada. Eta lortu duguna da familiekin kimika, nik uste dut oso interesgarria, batez ere jakin dugulako familiei entzuten, eta iruditzen zait gure ikerketa taldearen ezaugarrietako bat dela gauden pertsonak, gaur gu bi gaude, baina lehen Nagorek esan duen bezala, jakin dugula pertsona horiei entzuten, eta nik uste dut importantena dela jarri ditugula komunikazioan agian inkomunikatuta zeuden esfera diferenteak, ez? Gutzako proiektu honetan familiak daude, baina proiektu honetan profesionalak daude baita ere, arloetako hezkuntzakoak eta osasunekoak, eta hain justu ikerketak bilatzen duen helburua da inkomunikazioan dauden sistemako eragile guzti horiek elkarrizketan jartzea zertarako adostu dezagun haur hauentzako
aterabide inklusioboagoak, ez? Hau da, ez daitezen eskola bere aldetik ibili, osasuna bere aldetik eta gizartea bere aldetik. Orduan, zentzu hortan gure ikerketak berak lortu du, nolabait bilatzen dugun helburu hori. Eta hori guk asko zaindu dugun gauza bada, eta nik uste ikertzeko estiloaren barruan dagola. Inklusioa aipatu duzu, Nagore, zeintzuk dira esate baterako adibide batzuk eman baldin baditezke, inklusio hori oztopatzen duten errealitateak? Nik nabarmenduke nuke bat jarrera. Jarrera bera? Bai, oztopoetaz ez, hitz egiten dugu askotan oztopo fisikoak ez, barrera arkitektonikoak eta ez. Eta, hor gero eta horiek ere garrantzitsuak direla noski ez. Baina guk askotan hitz egiten dugu ere, ez da, barrerak. Barrera horiek, oztopo horiek, non ez garen konturatzen, bakoitzaren beharrak desberdinak direla, egoera desberdinak bizitzen dugu zela, eta behar horrien arabera, batxutan behar dugu neurri asko malguagoak izitea eta egokitzea gauzak gehiago pertsona edo familietara, ez? Eta, hezkuntza sisteman bat, baina gainontzeko alorretan baita, ez? Bai, hor, kohesioa aipatzen da, ez da? Hor, behar dela halako kohesio bat elkarren berri izateko, zeuk aipatu duzuen eremu desberdin horietan, ez da? Hori errepikatu da, ez da? Jaso dituzuen testigantzetan edo informazioetan. Bai, hori bada elementu importante bat, azkenen pertsona batek bere bizitzan modu naturalean gertatzen zaizkion hainbat gauza, pertsona hauei dituzten zailtasunengatik ezinezkoa zaielako, eta adibidez datu bat emateagatik, esan nahi dut aur batek adibidez, gaur aste honetan bali maduzke 5 konsulta, osasun konsulta, 5 goizeko lehen ordutan eta eskola galduko du. Bai, ordu asko ez da, galdu daitezke. Adibide bat, eta orduan hor ez dago, norka bisatzen dio eskolari ume horrek ordu horiek galduko ditula. Amak arduratu behar du, edo aitak arduratu behar du hori egiteaz, edo horreuki behar du sistema bat non pertsona honek galdu behar ditu, edo osasungintza moldatu behar du ordutegian. Kado, daude elementu asko elkartu behar dutenak, orduan... Eta kasu batzuetan ere hospitalizazioak, ez? Gaixotasun arraroetan oso arrunta da hospitalizazio prozesuak izatea eta batzuetan luzeak izatea. Eta kasu horretan oso garrantzitsua da eskola eta osasun arloko lankidetza hori ere eskolak jarraitzen dutelako hospitalizazio horretan edo gero rekuperazio prozesua luzeagoa bada, etxean eskola jasotzen hori esan momentu horretan, eta hor egiten den atzeko lan hori koordinaketan dauka oinarri handi bat, ez? Jarraituko dugu hizketan, baina lehenik eta behin joan gaitezen Maitane Ormazabalen gana. Maitane, orain arte entzundako guztiarekin zuk ere baituzu azalpenak emateko. Bai, benetan, ez ditanago ere entzundan eri asko gustatzen zait, askotan gizartean gertatzen dana hori ez, barku berean jun beharrean bakoitzak barku bat hartzen du eta azkenen pertsona batei lagundu beharran askotan ere mareatu egiten diogula. Ordun denak bateratuta balimagoaz, ze garrantzia bateratuta jutea zorionak, ze lan polita, ze ikerketa osoa, ez, gizarte hontarako. Eta hortarako inklusio hitza erabiltzen nahi, ordun inklusioari esango genduken pixka bat, batzutan integrazioa, inklusioa hasieran esan dugu, ez, duda daukagula, jarri dizuego irudi hau pixka bat zuek ulertzeko zer dan, desberdintasun hau egin behar dugu. Irudiak asko laguntzen du, askotan hitzetan galtzen gerana. Ordun, hemen begiratu irudi honetan, baztertzea ikusten dugu, normaltzat, esan dugun bezala hasieran, barrukaldean daude guretzat normala diren pertsonak, eta kanpokaldean zer egiten dugu, baztertu normalitate hortatik ateratzen dana. Hau baztertzea da. Integrazioa zer da? Borobil honen barruan daude, baina, ze pasatzen da borobil honen barruan? Beste borobil bat dago. Ez dago nasketa bat, ez gera guztion artean mugitzen. Ordun, ez dago, ez, esango genduken inklusio hori. Zer da inklusioa? Begiratu irudi honetan. Hemen denak nahastuta ez dago desberdintasunik.
denak ja desberdinak, beraiek esan dute, ordun zer egiten dugu denon artean bizikidetza hori eman, eta ez hauetan bezala. Eta segregazioa ja da, bueno, osea, hemen talde bat da ona, eta hau da beste talde ona. Orduan begiratu, orain arte egia da, integrazio asko eman dela, eta geroz eta gehiago ematen dela, baina inklusiora pasatu behar dugu, eskubide berdinak, baliabide berdinak, eta esango genduken laguntza antzekoak edo eskubide berdinak izatea. Así que, badakizu, integrazioa bada barne egotea, baina ez gaude denok nahasiak. Eta hemen bai da, denok batera, bere izan duten bateratasun horretan, hori da inklusio. Orduan, inklusio bidera joan behar dugu. Eta hau, da ikusteko pixka bat gertatzen zaigun gurekin ere, dago historiatxo bat gaur ekarri etela, niri asko gustatzen zaitela inklusioari buruz hitz egiten duna da, Afrikan badago tribu bat, beraien artean, beraien norbaitetako batek akats bat egiten badu bizitzan, gure kontrakoa guk egiten duguna da, gure taldetik atera eta zigortu, hemen kontrako egiten dute, hartzen dituzte, pertsona hori hartzen dute, eta 2 egunetan pertsona horrei gogorazten zaio zer daukan ona, zeintzu dien bere gauza onak, eta 2 egunetan tribu guztia berekin dago, berriro bera konektatu dadin bere gauza honekin. Hori da inklusioa, ez? Eta guk normalean zer egiten dugu? Baztertu, eskluitu eta kanpora eraman. Hasi, goazen saiatzea geroz eta gehiago guk gure barnean inklusio hori egiten jende guztiarekin. Eskerrik asko Maitane Ormazabal, ea ba urte berrian inklusiora bidean pauso berriak ere ematen ditugun. Nagore, orain 2 familia, 2 kasu desberdin ezagutuko ditugu. Ze azpimarratuko zenuke, 2 kasu hauetatik? Bueno, ez dike esan dago moduan lehen hori, familia bakotxa mundu bata, baina nik nabarmendu barik familia hauek konkretuki orokorrean, ez, parte hartu da horien guztiak proiektu honetan, ez, eta bueno, hauek bereziki zeren gainera ausartu direna etorten eta konpartitan gugez beraien esperientzia, ez, eta hori oso importantea da. Ausardia, ez? Beraien bizitza, egunerokotasuneko bizitza erronka bat da, esan dugu zen, ez, pentsatu aldugu zen oztopo guztiak lehen aipatu dugu arkitektonikoa, baina jarreraskoak ere egunerokotasunean aurkituten daurie, eta horren kontra borrokain bar daurie, eta gero hori, hemen orain ez, Maitanek erakutsi dauzen irudi horietan, gauza oso ohituta normaltasunean pentsetan, eta orduen, bueno, pertsona hauek, familia hauek, bai goizean goiz autobuse hartu eta leku baten desplazamentu bat egiteko, eta guztirako okimar daurien planifikazio guztie, eta aurregin behar dutzien oztopo guztie, txikikeria beta aipatzearen eta kasunetan ere arkitektoniko bat, eta, bueno, aldarrikatzen berriro jarreraskoa, denok ere, apur bat konpresio, apur bat gehiago lagundu aldiegu, ez? Modu erraz batean. Orain beraiek galdetuko diegu, eskerrik asko benetan bikote gurekin izatearren, eta leku egingo diegu familia. Eskerrik asko, ondo izan. Eta ezagutu ezagun gure lehen da biziko familia. Olatzek 12 urte ditu eta gaixotasun arraro bat du, esklerosi tuberosoa. Gaitzoren ondorioz, tumoreak hazten zaizkio gorputz osoan eta noiz nahi joan behar izaten du ospitalera. Gurekin dira 10 alabak, Lidia eta Olatz. Kaixo, arratsaldeo. Arratsaldeo, ongi etorri, bikote. Ongi etorri. Mentxe, Olatz, amaren ondoan, hortxe. Eskerrik asko etortzearren, zuei. Olatz, zer modu zaude? Ondo. Ondo zaude? Ondo? Bai. Lehenbiziko aldia, telebistara etortzen zarela, Olatz? Bai. Lidia, azalduko diguzu pixkatxo bat zer duen Olatzek? Bai, bueno, ondo esan dezun bezala, Olatze dauke esklerosis tuberosa deitzen dana. Hau da, daukela 2 gen alteratuta eta 2 gen horiek dira inhibitzen dutenak tumoren zorrera. Orduan, bereiz sortzen zaio tumore horiek benignoa dira, hau da, baina sortzen zaio gorputzeko organo guztitan. Orduan, haunditzen dijoazten enean, sortu daitezke arazo larriak. Orduan, bueno, berak dauke un kompleto esaten bezala, ze dauke retinan, dauke asalean, dauke burmuinetan, giltxurrunetan haundinak eta arazo gehien eman dionak, eta bueno, puiskat danian, orduan, batokatzen zaigu gero, espezialista danak kontrolatze. Jaio, kasi 5 hilebetetik hasita orain arte danak. Hori da, ez da, Lidia, zuek adibidez, espezialista, itzordu asko egin behar dituzue, espezialista desberdin egin, ez da? Urtean, igual, onkologoak kasi hilero, 2 hilabetian behin, fijo.
Eta gero beste danak, urtean beino bi aldiz gutxienez, pasatzen gea danetatik. Gehi horrek suposatzen bidaltzen dituzten probak, kezi holterrak, kezi analitikak, kezi ekografiak, badenak, proba denak. Lidia, ipatu dute estik eta nagorek ez da, kohesio falta dagoela osasungintza, hezkuntza eta gizartearen artean, zuk sentitzen zen duzu kohesio falta hori? Bai, guk hiru entitate horrek beti ezagutu ditugu solte bezala, hau da, aparte bezala, enteratu geha gauzataz, azkenen beste familian batzukatik, eta baina ez ditugu behin ere erlazionatu. Hau da, ikastolan guk azaltzen dugu dana, eta medikuak dia aparte, dana solte. Aizu, Olatz, medikuaren gana askotan joan behar izaten duzu? Bai. Nora joaten zara medikuaren gana? Donostin. Eta, zer da, zuretzat ez da atsegina izaten hainbeste medikuren gana joatea? Ja. Ikastola galtzen, no? Ikastola galtzen. Ikastolara, ikastolara gustora joaten zara ez da, Olatz? Bai? Ikastolara gustora joaten baldin bada, galdu beharra, ez da. Tokatzen bazaio galtzea segun ze asignatura, bazarretuten da. Bai, zein gustatzen zaizu? Ze asignatura gustatzen zaizu? Gustatzen zait informatika eta plastika. Informatika eta plastika. Eta esan digute, Olatz, marraztea asko gustatzen zaizula. Baita. Bai? Zer marraztea, adibidez? Frozen, Elsa. Ara, Frozen. Bida, aste honetan marraztu duena, ez da? Hemen zen, bai. Bida. Begira. Polita. Hori da azkena egin duzun marrazkia? Bai. Lidia, zuek parte hartu duzu, ikerketa honetan, estiketa nagorek kontatu diguten ikerketa honetan. Zuei ze aportatu dizu, familia bezala ikerketa horrek? Sobre todo, beste famili batzuk ezagutzea. Hau da, ez bakarri sentitzea. Ara juten ginean, igual da negargune bat, baina nabaritzen zenun ondokoak entzun iten zizutela. Eta ulertu. Eta ulertu, eta gero konturatu beste familia batzu daudela. Baina beste, arazo igual zeharo desberdina daukatela. Ze nik igual eskatzen nun, nahi nula mediku danak alden elkarren, egun berdinen izatea, denbora gehiago galtzeko, eta ondoko esate ziten, eski neria bi mediku jarraian eukitzea, imposiblea da, ze umeak beste arazo batzu ditu, orduan, bakoitzak oso desberdina, kasuak oso desberdina diala, eta ezagutzen duzu beste kasuistika batzuk, baina sentitzen zea arropatu bezala, orduan, guretzat izan da, hori, oso aberesgarria bai. Lidia eta Olatz, Maitane zuen zai dago. Zuekin ere hitz egin nahi du, berak. Oso ondo. Hartuko duzue bere ondoko lekoa. Ara jungo gira bai, oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, bikote. Torri, Lidia, Olatz, kaixo. Kaixo, iseri hemen zen. Hori da. Kaixo, Maitane. Kaixo, bueno, oain beste galderatxo bat tokatzen dira. Bueno, gaixotasun arraroa, ez? Gaixotasun arraroa hitzak arraro sentierazten dizuezuei? Arraro ez. Ez. Bai, terminologi hori erabiltzak ez? Ez. Hori da. Beste, esan duken nabarmentze modu bat da, ez? Bai, eginera, gero, gaixotasun arraroen artean, igual lolatzena da, arraroa da, baina ez egitu nintziguten diagnostikoa eta horrela, eta arraroen artean igual da gehien... Oikoenetakoa bat, bai. Baina, bueno, arraro sentitzea? Ez. Gaixotasun bat aukula, punto. Eta jazta. Zer sentitzen du gaixotasun arraroa duen ama batek? Hasieran, sobre todo, amorrua. Eta guri zergatik tokatu zaigu hau. Baina, bueno, onartu inbar da. Eta aurrera egin, no seke. Baina amorrua ere sentitzeare normala da. Eta bota ere egin bar da, ez? Amorrua hasieran izan zan oso gogorra. Bai. Eta familiaren babesa? Sentitzen duzu, Bai, familiarena. Olatz, zuk? Familiaren babesa? Sentitzen duzu? Bai. Edo ama batzutan nahiko pesada jartzen da. Horlazto telebizten ikusten familia, Bai. Bai, hori da, behitu hor daude. Behitu, Olatz, zeintzu di horiek? Amona Matius, Aitona, Markel, Aita, Ama, hori zure naia? Ama Rosarito. Eta hori zure naia da? Bai. Behitu, nola du anaiak izena? Markel. Markel, jatorra da? Bai. Seguro, edo... Seguro. Oso ondo eramaten dira. Ondo eramaten zeate. Burrukak ere egoten dira, Olatz?
Borrokak egoten dira. Baina gutxi, Gutxi. Bueno, hori normala. Normala da bitu jolas bat daukagu. Jolastu nahi dezue? Jolastu, Lidia? Nahi dezu jolastu? Erantzun behar da bai ala ez. Errex. Bale? Da, bakarrik sentitzen zarete? Bai. Bai. Maitatuak sentitzen zarete? Bai. Bai, ez da? Bai. Ulertuak sentitzen zarete? Bai ez, bai ez? Bai, no sabe no contestar, ez dakiz batzutan bai. Nun adibidez ez? Ez dakit, azkenian gizartearekiko batzutan, bai. Lagorek eta hitz egin dutena hori ez, igual jarrera horretan batzutan. Bai, hori da, bai. Jarrera horietan. Ametxik balduzu, Bai. Lidiazu bai? Olatz, zuk ere? Bai. Bai, ez da, bai. Modu berezian tratatzen zaituzte? Baita. Olatz, zuri? Baita. Bai. Eta hori gustatzen zaizu, Olatz? Bai. Bai. Eta begiradek min egiten dute? Bai. Bai. Zuri, Olatz? Bai. Baita, bai. Begiradek mina ematen dute, ez? Gaina, segun ze begirada motak. Bai. Balimata begirada bat, ez? Lagunkorra edo ulerkorra beste gauza bada. Bai. Bai. Behitu. Ai, Olatz, zer da hau? Zer da hori? Bizikleta. Triziklo. Eta hori nola iritsi da zure etxera? Olentzerok eman. Bale, olentzero noparia, bizikleta. Eta bizikleta hori politxe da, ez? Bai. Zemuz, berekin ibiltzen ibiliko zea. Ondo. Gustora. Ze, ondo. Osea, olentzera, bueno, hori seinalea ondo portatu zerela, ez? Bai. Hoi da. Bueno, orduan, hitz egin dugu, begiradak errukiak min ematen du? Baita. Bai. Errukia baino zer esango zenien orain? Ez, beste askori, ze begirada, errukiaren begirada izan beharren, ze begirada izan marko luke? Ba bestea ibizela, hau da, hori da, hau da... Beste bat gehiago. Beste bat gehiago. Ez begiratzea diferente bezala, hori da asuntoa. Beste bat gehiago. Ba bestea ibizela. Hori da. Mi esker, Lidia eta Olatz, bioi, joan zaitezkete Xabier eta Maialena berriro. Oso no. Eskerrik asko. Zatozte. Ara berriro, kasen. Haupa, Lidia eta Olatz. Oso ongi. Orain beste bilaguni esango diegu etortzeko. Ezagutzen dituzue urrengo bilagunak? Bai. Lidia, ez da? Ikerketa honetan ezagutu duzu elkar, lehendik ezagutzen zenuten? Ez, horrengo nau da ikerketa honetan. Bai, ez da? Ez horretarako ere balio izan du, ez da? Bai, balio izan du. Horik ondoko gertu bizi ginen, bai, ezagutzen. Ba, ezagutu ditzagun orain. Kimetzek jaiotzatik Larsen sindromea du, gurpildun aulkian bizitzera behartzen du gaixotasun horrek, familian 5 anai-arreba dira, bera da zaharrena, eta esaten dute egoera honek familia indartu eta batu egin duela. Gurekin dira, Agurtzane eta Kimetz. Kaixo. Arratsaldeon. Etorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, Kimetz? Ondo. Ondo? Bai. Zera zure lehenbiziko aldia, telebistara baita ere? Bai, baina publikoan ere etornez. Bai? Publikoan etorri izan zara. Nora, ze programatara? Badakizu? Gure kasara. Gure kasara. Begira. Hori ezagutzen dugu. Ezagutzen du, ez da? Ezagutzen dugu. Ondo, ederki. Orain bi bazuek. Lehen gure kasa eta orain bi bazuek. Agurtzane, lasai zatozte? Bai, bueno, hortxe. Bueno, gozo moldatuko gara. Agurtzane, zuek ere hartu duzue parte ikerketa horretan. Ze motivaziorekin hartu duzue parte? Bueno, esti laguna deu eta proposatu zigun, eta aukera politia ikusten genuen, beste familia batzuk ezagutu, eta gure beharrak edo falta motatzen ditugun horiek adierazteko baita ere. Guk ezagutu nahi dugu zuen kasua gutxi gora bera, zuen gaixotasuna ere bai, Kimetz, azalduko diguzu nola izena duen zuk duzun gaixotasunak? Larsen sindromea. Larsen sindromea, bai? Eta zer da? Jaiotzeko, sortze prozesu horretan, bere garapenean ezurretan eragiten duen gaixotasun bada, kartilagoetan eragiten duena, eta orduan bere kartilagoak izan daiteke ez egonkorrak direla. Orduan batzutan ezurrak atera iken ditu, atera sartu, beste batzutan uzkurdurak ditu, orduan fizikoki zenbait muga ditu, sekula ez da oinez ibili adibidez, entzuteko ere arazoak ditu eta audifono bat erabiltzen du. Eta beraragik gehien bat hori fisikoa da eta arnasketa arazoak izan ditu orain ja
nahiko orekatuta eta ondo gabiltz, baina bai, batez ere fisikoki, kognitiboki ez du inongo arazorik. Kimetz, zuk gurpildun aurkian ibili behar duzu, kalera ala irteten zara, ze oztopo aurkitzen dituzu, kalean? Kalean, askotan adibidez, kotxe bat edo espaloian daunen, ez nintzen haintzibarra bakoet, errepidea, eta olako gauzak, adibidez, txorrenea ez nintzen sartu. Tren askotan ez nintzen sartu. Bai, tren gutxi, egokituta oso gutxi etortzen dira. Adibidez, trena ezin dezu planeatu gaur, Donostira trenez, etxeko plana ezin da hori izan. Eta esate baterako, hau galdera hola bururatu zaidan bat, baina jakiten da noiz datorren egokitutako tren bat edo? Hori galdetu izan dugu, bada ordutegi bat jakiteko, eta ez, joan daiteke ala ez, eta noiz bai beharko bagenu, hilabete lehenago eskatu behar duzu, eta hilabete lehenago olako plan bat, ez, bitzen zea bestera batea mugitzen, eta bestera bateko planak egiten eguneroko tasunean. Hezkuntzaz aritu gara. Eskolan zer moduz, Kimetz? Ondo. Ondo? Bai. Nota honak ateratzen dituzu? Bai. Bai? Ondo? Ze mailatan zaude? DBH-2. DBH-2. DBH-2 laster erabakiak hartzeko garaia izango da orduan? Bai. Eta? Zer pentsatu duzu? Momentuz letratatik jugo nezela, baina beste zer direz. Bai, geroxeago hitz egingo dugu, badakigulako ongi idazten duzula, eta bertsoak ere bai, eta olako kontuak ere bai. Agurtzan, zuek ere hitzordu asko behar izaten dituzue medikuaren gana joateko, ezta? Bai, gu batetik Donostira etortzen gara medikuna, eta baita ere Madrilen ibiltzen gara. Ebakuntza batzuk izan ditu bere bizitzan, eta egia da guri txandak nahiko errespetatzen dizkigutela eta egun berean jartzen dizkigutela Donostin. 3 txanda edola batera iken ditugu eta hor lortzen dugu bintzat gutxiago galtzea. Gaina DBH-2 ere Kimetzi asko eragiten dio klasea galtzea, gero hori rekuperatu behar izatea. Baina adibidez ebakuntza bat izan genuen maiatzean, aste bete 10 egun izan ziren, baina hitzein da irakasleekin eta moldatu genuen, eta alde hortatik sekula ez dugu arazoik izan. Eta plangintzan barun sartzen da, etozein ez usteko, moldatzeko hori. Agurtzan, nolakoa da gizarteak Kimetzekiko duen begirada? Nola begiratzen diogu? Denetik, nik uste gertutik ezagutzen dutenak Kimetzik uste dutela pertsona indartsu bezala, erronkei aurre egiten dien norbait bezala, eta gero ez ezagunek beti igual erruki edo pena edo beste begirada mota bat. Nik uste hor, ezagutzen du Kimetz, badaki zein dan, eta badaki nolakoa dan, eta asko baloratzen dute, eta gero beste batzuk igual pena edo beste begirada batekin. Zu nola sentitzen zara, Kimetz? Nola begiratzen zaitugu? Ezagunekin ondo sentitzen ez. Baina ez ezagunen artean eta ez zait oso eroso egiten. Begirada rarot eta pena bezala eta hori ez zait gustatzen. Ezagunekin esan duzu, zer moduz lagunekin? Ondo. Bai? Bai. Planak eta egiten dituzue? Bai, etxen futbola jolasteko edo partido bat ikusteko edo holako gauzak. Bai, etxean esan duzu, lagunekin bakarrik, ez etxean ere kuadrilla handia zarete planak egiteko, ez da? Bai. Eta ondo moldatzen zarete, anaia arreben artean? Bai. Beti? Beti ez. Mandoa zeinek hartzen duen, dala, liskarra, baina. Agurtzane, lotua da Kimetzek behar duen zaintza hori? Alde batetik esagunitzuke ezet, oso ohituta gaude eta laguntza ere badauke asko, guraso aldetik, anaia arrebak, ingurune bat badauke laguntzeko, baina egia da, benetan pentsatzen hasten bazea oso lotua dela. Jazteko laguntza behar du, ohea eramateko laguntza behar du, gauean loiteko makina bat erabiltzen du, arnaske eta lantzeko ere beste makina bat arratsaldetan, gauerdian, ohean buelta eman behar zaio, kontutan hartuko bageneko egun osoa, gauza asko egin behar zaizkio, bakarrik hain natural sartuta dauzkegula gure egunerokortan, ez deula pentsatzen igual, ez? Baina, bai,
mendekotasuna ondia, oso altu dauke, ezkenen. Kimetz, aurreko batean hemen izan genuen Telmo Irureta, bizigrinari buruz hitz egin genuen. Zuke, aipatu galdetu genionean ametsak bat dituen. Zu zer moduz, gogotsu hartzen diozu eguneroko bizitzari? Eskola gune zaren baina. Ondo, baina. Beti gogotsu, alan ondora saiatzeko. Eta asteburuak zer moduz? Asteburuak ere ondo. Ez da, deskansu pixka bat ondo etortzen da, ez da? Bai. Adibidez, xakean ibiltzeko edo josten? Bai? Zein dira zure afizioak, zure zaletasunak, Kimetz? Zer gustatzen zaizu? Euskal Herriko historia, euskarako gramatika, da, idaztea eta irakurtza ere bai. Teatro jolastea, eta beste bat. Eta idaztea ere bai, lehen aipatu dugu, tartean bertso paperak edo bertsoak ere idatzi izan dituzu, eta sariak irabazi ere bai, ez? Bai. Bueno, gu badaukagu hemen bertso bat, zuk idatzitakoa eta saria jasotako bertso bat, zure behimenarekin kantatu dezakegu Maialen eta biok? Bai, ez. Bai, zer doinutan? Abestuko dugu, ies betea da doinua, ez da, hori jartzen du hemen? Ados, hasi zu. Beti sinestarazi digute, denok berdinak garela, gizartean ditugun aukerak, denon eskura daudela. Urte hauetan konturatu naiz, hori ez dela horrela, gure ametsak gizarte hontan ikusezinak direla. Ona bertsoa, Ona, eta sakona. Galdera ere hortxe dauka bukaeran, ez? Zein da zure ametsa, Kimetz? Nire ametsa da, zoriontzu garantza eta lan bat bilatza da noko ezela. Eta lan horrekin bizitza. Bai. Antzata ondoen. Agurtzan eta zure ametsa, zein da, Kimetzi begiratzen diozunean? Bai. Etorkizun bat eraikitzeko aukera izatea, eta bidean, espero, bide lagun batzuk izatea urte hauetan, askotan ez, etorkizun baten gu ez gaudenean zer, ez, burua da ekin duzun galdera hori, nahi arreba asko ditu, eta bueno, konponduko die, baina bada zalantza bat, etorkizun bat, kezka bat, etorkizunen zer guk ere. Eta etorkizunari buruzari garela, zuri zertan lan egitea gustatuko litzaizuke, Kimetz? Euskara filologian lortutako zeutze. Baina irakasle bezala pentsatu dut, euskara gatu ikasailen edo matematika lehenago mailan. Matematika ere gustatzen zait. Historia ere gustatzen zait, baina bat ezagut zogarbi. Bueno, baituzu ideiak buruan, hori hona da, planak izatea hona da. Ederki, orain gure plana da zuek Maitane Ormazabalekin hitz egitea, nahi duzuenea, segi lasai. Eskerrik asko bikote. Kaixo, Kimetz, kaixo agurtzane, haze bertsoa, Kimetz. Haze egiak bertso batean sartuta, hori da errealitatea askotan. Bitxu, justo orain esan dezu ez, bide lagunaren hitza erabilidezu, eta gaur egun zein diezuen bide lagunak? Zuregan agurtzane? Bide lagunak familia, eta Kimetz ere bada bide laguna, eta senideak, gurasoak, familia gertukoa daukau, eta familia da, lagunak ere bai. Eta... ingurua, laneko jendea, lanera oso gustora joten naiz, bada... Baita hori da. Eta zuretzat, Kimetz? Zeintzu die zure bide lagunak? Gertuko jendea. Gertuko ke bai, ez? Etxeko hoiek. Etxeko hoiek. Azkenena, esan dezu ez datu bat emantatzen, ezagutzeak asko egiten du, ez? Ezagutzean ja begirada desberdina da. Ama ez, gaixotasun arrara duen ama batek zer sentitzen du? Hasieran da onartu arte edo, espero ez dezun hortan, lehenengo fase bat da oso txarra edo, bada prozesu bat. Baina gero,
niretzako ez da, badakit daukela Larsen sindromea oso ondo, baina ez da, bueno, bada beste seme bat gehiago, eta beste gure eguneroko ekintzak, bai, bueno, planak aldatzen die, gauza batzu badakizulako ezin ditulain, da, bueno, planak baskotan, moldatzen dugu, kimezekin zer egingo nuke, eta bestekin, bueno, bilatzen duzu leku bat danak indezaken zerbait bilatzeko. Horun, arraroa, etxe guztietan daude arraro, ez? Denetan. Nire arraro izango naiz, eta... Denok daukagu, ez? Eta ez da inor libratzen hortaz. Eta eskerrak, ez? Da izan bar du ere. Eta, Kimet, zuretzat zer da, ze sentitzen du gaixotasun arraroa duen gazte batek? Az galdera, Aberatasune batzuta beltatze. Atzeren beste gezautlera badago. Bai. Baina bestela batzut, gainenetan, ikusten ez danen, espaloinatan eta kotxeroten dien eta bezala. Bai, ikusten dagoen ez dagoen zaintza hori, ez? Besteekiko, ez? Horrek amorrua, sarrea ematen du. Askotan oso egoistak bihurtzen da, eta gure realitatean ez balima dago, ez? Ez gea, aurre egiten dugu. 5 minutuako izan da, bai, baino. Empatia hori, bai. Zuretzako 5 minutu diena gaur, eta netzako da, ez? Errepidea jetxi bardet, eta bai. Sentimendu eta emozio asko, ez? Bizitza berak bezala. Eta erruki begiradak, zurik Imetz, min egiten dizu? Bai. Bai. Zer esango zenieke ez, begirada hori egiten dizuen pertsonei? Gaur jende asko ikusten egongo dala, zeiezu, hemendik, mesedez, beste begirada mota bat. Ze begirada mota izan daiteke Imetz? Pertsona, edozen pertsonakin. Pertsona normal bat bezala tratatzea. Dira, jazta ez? Jazta, bai, ez da. Bai, askotan, gure erruki begirada horrek ematen du lagundu nahi dula eta kontrakoa egiten du, ez? Bai, baina, bueno, dakizu, ez jakintasunak ematen gaitu hortara. Jolastxo bat egiteko gogoakin, Kimet, zuk ere? Bai? Esan duguna erantzunak bai ala ez, bale? Bakarrik sentitzen zarete? Ez. Bai, zuk Imetz, ez zare, ez? Hemen ikusten da, ez, egoera ezberdinak, familia ezberdinak, nola ez dagoen formula bakarra ez gauza guztietarako. Maitatuak sentitzen zarete? Bai. Ulertuak sentitzen zarete? Batzutan, nik duk esango beti ez. Batzutan, nun sentitzen za ulertua adibidez, zuk Imetz? Lagunekin eta ulertu ez. Eta eskola ere muan ere, askotan baina zure kasuan ez Imetz hor bai da, ez? Sentitzen zela ulertua eta beste bat bezala. Modu berezian tratatzen zaituzte? Zurik Imetz? Ez. Zuri agurtzane? Lekuaren arabera nik esango nuke. Toki batzutan beste batzutan bai, toki batzutan jutezea oporretan, eta ez dut ikusita, bueno, zorionak, zorionak zergatik, bai, da, hola, bai, zorionak ez, ez dakit da, beste batzuk etorriko balio bezala, ez, bai, baina, jendei atentzia ematen dio. Bai, ez dago, aparteko beste bezerrez, zuek bezala iritsik, igual, komplikazioaren bat gehiagokin, bueno, bai, baina, bai. Bueno, ametxik balduzu, ja hori erantzun duzu, ez? Bat baino gehiago, horiek ez dieken du beharri, hori importantea da. Eta, bueno, hau ere esan dugu, ez? Begiradek min ematen dute? Bai. Badaude begirada honak eta batzuk... Eta begirada honak nun? Begirada honak? Eskolan begirada honak die, kalean ere, kalean lagunen artean eta hola. Gure ingurunean begirada honak dira. Bai. Eta zer ikasten dezuek elkarrekin? Gauza asko. Zuk agurtzanez zer ikasten dezuk Imetzekin? Gauzak egiteko ausardia hori, gogoa, bai. Zoriontasun hori transmititzen du berak ere. Bai. Ez da gutxi, Imetz? Ez da gutxi. Jarraitu hori transmititzen. Mila esker bioi. Eta gonzaitezkete ja. Berri maien da xeberrena. Apo, dikote. Eskerrik asko. Bueno. Aber, bueltan, nire matuz. Lidia, entzun dituzun gauzetatik, zerekin identifikatu zara? Gauza askokin.
ez dakit, komentatu dute, hori, txikitan, morrua gertatzen, ikusten duzunen zuri hau gertatu zaizula, eta, gero azkenian oitzen zea, eta bizimoduen aurrera inbar da, eta, aurrera inbar deu, eta, bueno, horrekin, timetzen ausardiarekin. Eta begiradak ere bai, ez da, ipatu dituzte, ez da? Bai. Gauza asko, nahiz eta oso kasu oso desberdinak izan, gero gauza asko daude aman komuna. Bai, agurtzane, hori da kontua, ez da? Kasuak oso desberdinak direla, eta denak zaku berean sartzen ditugu, baina... Eta norbere esperientziak ere oso desberdinak. Hezkuntzan asko esaten dugu, falta mota dugu hau eta bestea, eta gure kasuan ez, hezkuntzan oso ondo, egon da oso txikit, sartu zenetik. Beste batzuk entzuten dituzunen, pena ematen dizu, ez? Ikusten duzu posible dela hezkuntzan ere behar da arreta hori ematea, eta ez jasotzeak, niri pena ematen dit, adibidez. Baina gero, gizartean denok bai antzeko beharrak badauzkagu aixiari dagokionez, edo denbora librea izateko beste baliabide batzuk izateko, mediku arloan, hor badaude gauza batzuk asko errepikatzen dira familietan, nik uste. Amaitu aurretik, Kimet, zerbait esan nahi duzu? Zure egoeran dagoen gaztetxo bati edo aur bati zer esango zenioke? Zoriontsu izan bekela, eta hori lortzeko hainbat bide bilatzeko. Beha, gustatzen bidea bilatzeko. Bai, eta Olatz, zuke norbait agurtu nahi duzu telebistatik, zuri begira egongo dira, zure lagunak, zure familiakoak. Bai. Norri izango zenioke, kaixo, agur, norra agurtuko zenuke? Noren urte ditze da gaur? Nori izan barri oso Kaixo, Markel, zorionak. Ara, Markel urte betetze eguna da? Gaur eguna. Oso ongi. Haupa, Markel, zorionak, muxo ondi bat hemen bibazuekeko talde guztiaren partez. Mila eskarmenetan laukote gurekin izatearren, zuen errealitatea gurera ekartzearren, eta ea behar diren guzti horiek entzuten diren eta iristen diren. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko. Eta Maitane, zuri ere mila esker gurekin izatearren. Ongi izan. Eskerrik asko denoi eta urte hurren bat ospatzekotan gara 25 urte Durangoko San Agustin kulturguneak eta bihar gala bat egingo dute. Eta bertan izan da Gontzal Dorronsoro, begira. Arantxa, jendeak ardu ekingo dau, 25 urte direzela, eta ez 5, ez 10, 25. Bai, ze polita geratu dan, ez ba? Bai, polita eta ganera sarreran, ez? Txartzarakoan, bum, zu hasieratik zauzen ben. Bai. Inaugurazio egunien, amentzegon nintzen lanian, takilera moduen. Eta gero, handik 4 urtera, arduradun bezala lortu nuen ipintzia. 25 urtetan gauzak asko aldatu direz? Bai. Bueno, gauza batzuk bai da beste batzuk ez. Ni hasi nintzen nien dan eguen egiteko. Orduen erreza zan, lana zan, baina, bueno, proiektu asko, esan aurretik. Arantxa, zenbat jende kabitzen damen? 304. Da, hainbeste urtetan, publiko asko eta ikuskizun asko egongo zinamen. Bitu kontau ditugu, 1000 ikuskizun baino gehiago. Taula gainean, horren gainean, bai, pilo bada. Eta ikuskizun, eta publikoa parkatu, 175.000, guzti gora bera. Orden, holtza gainetik bai, artista asko pasadinaz. Bai. Oin artean famaturen bat badao? Ero, igual, oin famatu edizenak, baina amendi pasau zienak, ziren hain famatuak, adibidez Paco León, edo Javier Gutiérrez, edo Natali Poza, Alberto San Juan, Asier Etxeandia, eta, bueno, nola ez, gure eneko Sagardoi, etxeko umie, 15 urtegaz, hemen eiamen lehengoko ikuskizuna. Hainbeste artista pasi ezen mendik, anekdotaren bat dudekin gozuela, ez da, kontetako? Batzuk igual. Goratzen dut, por ejemplo, Paco León oso txartu ibili zara tripatatik, eta oso urduri, gaixorik, orduen, mantzanilla baten bile junginen, mantzanilla karri genion. Batzutan ikusten dugu amendik dana oso polite dela, baina gero, atzean lan asko dau, arazoak dauz, bai, gero, publikoak ikusteko, emaitza polit bat, baina...
Arantxa, bier oso ondo ospatuko zuen okerrez banago zuen 25. urteurrena. Bai, aurkeztuko dugu 2023ko programazioa, oinarte ez dana publiko egin, eta datorren astien ipiniko dire salrera salgai eta printzipio sinope ez daki, eta brindis bat engo dugu, datorzen 25 urteak elkarrekin pasatzeko. Esan duzu, inork ez dakiela zein izango den urren urteko plangintza, Bibazuek eta Durangoko kulturgunea lagunek gara. Pistaren bat emango asko, ez da? Bai, dator manap, dala ikuskizun bat oso potenti eta berezie maskulinidadieri buruz, esango txut etorriko dala Pepe Sakristan, etorriko da guazen. Ya está, esan dutxu az gauza larra. Eta nonok txoritxo batek ezauzte bai, goiaren bat hemendik ibiliko dara. Bai. Etorriko da gure mutile bere goiagaz. Agian lapurtu igo diogu bestiok edo diskurtsak emango ditugu goiagaz. Meta kukutu ez? Hori da, bai. Basaragarri, mila esker, eta azteko gogoa zuen egitarra hori ezagutzeko. Zorionak, hori ere bai, eta gozatu urte oso guztian zer guk ere gozatuko dugu eta. Bai hori zorionak eta zorionekoak gure gaurko gonbidatuei kuku txiki bat egiteko momentua iritsi delako ETV Biko arratsaldetako lehiaketarik divertigarrienaren aurkezleak gurekin ditugu. Egoitz Txurruka eta Nerea alias arratsaldeon bikote. Arratsaldeon, moduz. Ondo gu oso ondo, eta aizuezuek, esto no es normal, saioko aurkezleak zarete, bote bat ere badaukazue hor. Jende normalak jai dauka zuen botea irabazteko, edo nola da hori? Jende normalak jai hartzen du gure botea irabaztea etortzeko, ze kriston zakua dakau, zenbateko atxurru. 106.400 euro. Toma ya. Irabazten, hainbeste euro. Nio. Pentsatu imarko dugu. Guk ere zirtzarten antzeko botea daukagu, ez? Horrelako zerbait. Telebistako lehiaketak etxekoek ongi pasatzeko egiten dira. Nor pasatzen du hobeto, nor divertitzen da gehiago, etxekoak edo zuek? Neuk esango laban, gubixok oso ondo pasatzen dugule. Lana dala, baina neuretzako brutala da. Eta gaina nereakin egonda oso ondo. Eta etxekoen ikuste beste hainbeste. Bai, esate dugu, normalen jendeak gure saioa ikusteula, hori entretenitzeko, ratu hon bat pasatzeko, eta askotan hoxe da behar deuna bizitzen. Ez da ratu hon bat pasatzea, par pixkatin, eta disfrutatu. Eta geuk hori sobra itxon dugu, zake? Gu bai, beste luego, ez gaitu aukeratu zer gauzagatik, pero pixkaterua gaude eta bisitasuna eman behar die eure bai. Ze poza arratsalde elkarrekin pasatu behar dugulako, Txurrutan Nerea alias mila esker bisitagatik, eta berehala, berehala, zuekin, esto no es normal. Eta ikusiko dugu zer den normala eta zer ez, edo bai, ikusiko dugu. Ea non sartzen garen gu, edo... Arratsaldeon berriz ere bueltan gara esan dizuegu itzuliko ginela eta itzuli gara ez jarri urduri hori. Bai, batzu dagoeneko urduri daude, zergatik larun bata hurbiltzen ari delako eta larun batean sekulako giroa izango delako Anoetak futbol zelaian eta inguruan ere bai derbia. Reala Atletik eta kontzertuak ere bai, eta lagun giroa, eta giro ona. Eta giro ona, eta oso ona, eta sarrerarik ez daukazula, guk baditugu, derbira joateko sarrerak lortu nahi balin badituzu. Zenbat, Xabi? Ditugu bi sarrera, edo sarrera bat bikoitza, oizara, bat birentzat, bi batentzat... Ez bi batentzat ez? Bi batentzat, nahi duzuena, gero zuek erabaki zer egin bi sarrera horiekin, baina bi dauzkago, bai. Zer egin behar da sarrera horiek lortzeko? Zuen taldearen gola kantatu, baina kantatu ondo, Eta bidali gure telefono zenbakira 600-44-666, ari gara jasotzen, batzuk entzun nahi dituzuela? Bai, harriko izkizuegu, tirapu! Maialen, gaur da azken aukera, ez da? Gaur da azken aukera, gaur bidalitzak ezu azken golak bihar banatuko ditugulako jarrerak. Eta gaur azkenengoa denez, zuk ere parte hartuko dugu? Guk ere hartuko dugu parte, behar bada sarrera tokatuko zezkigu. Imaginatzen? Bai, gu parte hartu dezakegu? Gu parte hartu dezakegu, zuzindari jauna. Bai, ez zaten digute? Bai, bai! Hasiko naiz. Hasi. Nola ingo, motela edo azkarra? Azkarra? Gola. Gol! Alex Merino!
Merino! Bueno, ni Merinoen abestu. Hori ez da politikoki zuzena izan, ez da? Bueno, berdin du. Izan ziteken Williamsena. Williamsena ere izan ziteken. Baita, bueno, sarrerak bihar. Bihar sarrerak, bai. Eta orain gonbidatuak, ez? Bai, orain gonbidatuak, esango dugu sartzeko. Uste duzu derbira joan nahi dutela? Bueno, gaur ez dira hortara hitz egitera etorri, ez da? Ez. Esto no es normal, saioa, arratsaldero, ETV bin, labak eterritan hasita, eta hemen txaitugu gaur, bi aurkezleak, biba Txurru, Egoi Txurruka, eta biba Nerea alias. Iepa! Kaixo! Apa, bikote, arratsaldero, nongi etorri, zemoz, ondo? Ondo. Zartu barrura. Ondo? Aupa, ondo. Ala, hemen ez da? Ba, nahi duzuen lekuan. Bueno, zue horbiak, hori da. Vale, oso ondo. Bai, hortxe ondo, bai, urbillo urbi. Pablok esplikatu digu, nunca eski berde baino. Baina ez dio zue arretarik jarri, ez da? Ez gehiagi, barkatu. Hori ere gertatzen da, eh? Bueno, Nerea eta Txurru, gertatu zaizue behin baino gehiagotan konturatzea zuentzat normalak diren gauzak agian ez direla normalak? Ze, holako galderak ite dituzue? Baina, ze da normala eta ze ez da normala. Hor dago, arazoa. Ez que, bike antzeko geha pixkat, Bai, nik uste klabi hor dagoela, eta hain ondo pasatzen dugu, eta hain bestek osatzen dugu programataz, eta nik uste klabi izan zala bebai, nik aurretik bezautzen eman Nerea, baina aukeramon sostienien septiembrien iraien programa honekin azteko, brutala izan zen, nik uste filin handixak agula, eta neuk gauza bardin beti esate dut, zeuk ondo pasatzen badin bedozu telebistan etxien, o estrapolo beste zentzu baten beste dozo lekutara, ba etxeko be ondo pasatzen dabe, gozatzen dabe, eta nik uste hor klabia dagoela. Bai, tanden politia osatu dugu. Eta oso erresa izan dabeakin lanekia. Egia da, aurretik lan indako gehala, beste saio batzutan, gaina. Horre laguntzen du, ezta? Bai, anekdota asko dazkau elkarrekin. Orduan, bueno, azkenen bai, ez ginean ez ezagunak, eta horrek asko erresteu. Baina gero ez da erresa filina lortzea, zuek badakizue, osea... Bai, guri ikaragarri ari zaigu prozesua da, hori prozesua da. Bai, bere denbora behar du, eta, bueno, ez dakit, bakoitza bere txikoa da, orduan... Baina hori azkene, opakazu, ez dakazu, hori belandu lehik, baina politxe da hasi zeitek eukitzia sozer, eta ja, bueno, bigarren ja, hirugarren programan ja... Ez zaigu kosta, alegia, ez dugu ez forzatu. Errexatea da, naturalatea da, eta jazta. Bai, txenda eskatu behar dugu. Bai, hori da, bai. Zeu postu nahi dut nien, Bueno, kontua da gainera beste bizartuko direla orain. Bai. Eta azebi. Eta azebi, ez dira normalak, apartekoa dira. Biba Ana Goitia eta biba Mikel Elizegi. Bueno, ongi etorri oso ondo, Ze suerte izan duzuen gaur anakten erekin hemen. Bai, desde luego. Aizu eta Ana eta Mikel, zuek lagun artean edo etxean eztabaidak izaten dituzue zer den normala, zer ez den normala, hau bai hori ez. Bai, izaten dira. Claro. Normala, ez tenian normala, normala izaten dira. Nere mazteak eta nere semeak badakite ni ez naizela normala. Eta lasai esaten dute gaina. Baina ja berdin zait. Eta zu lasai geratzen zara gainera, ezta? Hor lasai geratzen naiz. Badakite eta arrazoia dakatela. Zer da normala izatea? Hori da gainera. Gaina, aztergarri. Bira, kaldetu ingo izuegu, Txurru eta Nerea, zuek hainbeste aztertu duzuenez, badakizuek dagoeneko zer den normala? Ez, eske egia da, gu kontuatu geha, azkenen, ez daudela mugak, ez daola ezer idatzita, gero ere bai garaiak aldatzen dijoaz, eta guri pasatzen zaigu gauza bat, oso kuriosoa, honei behintzat, bai, bakizueguk la kuadrilla dakau, ez? Eta 8 pertsonaz osatutako kuadrillatxo bat dakau, askok errepikatu jogu, baino gehiotan etortzeia, eta historio ezberdinak kontatzei dizkigute. Eta pentsatzen zunen ja dena entzun dezula. Ja, beti bada beste. Ez da hola ez. Arritu egiten zaituzete oraindik. Bai, eta ikeragarria da. Eta gero, oso jende jatorra da, asko ikaste duguke bai. Bai. Oso ondo dago. Aietaz ikasten dut, baina gero Nerea eta zue, Nerea, oindrazen bat, 2 urte hasi zinean namen asuntuen. Bira, lehengon kontukateatzen egon ginean, irailen, 20 urte beteko dira, ni etxe honta sartu nintzen. Irailan 20 urte? 20 urte. Eta hoenik gazte-gaztea zauden, Nerea? Hoenik naho, nola egiten duzu? Konfetiak edo, egun horretan konfetiak edo botarko ditugu. Probete ingo dugu. Ez du, arratsaldero ari zarete ez da honaz normal saio aurkezten, saio arrakastatxua da. Zein da gakoa, zein da pista? Klabi edo, nik uste gozatzi, ondo pasatzi, nik beste programa batzutan begonaz, eta nik uste klabi hori xandala, ez da ondo pasatzi, eta gixen bat filin hona eukitzie zeure lankide horrekin.
Eta gerotara bakarrik urtetzen da. Azken hori, fokus hori hortan jarrita, da gozatzen. Eta demora azkar pasatzen da, ez da horrela, lanen ari zarenean erraz joaten da. Betxu, on ja, eneruen gauz, ni septimbre hasi nintzen, eta pasatia zia dago hilabete, imaginau. Gero egia da, lantalde haundi eta oso profesionala dakaula. Hemendik musu bat bialdu nahi dieu denei. Gero dakau, zuzendari, bueno, bi zuzendari dazkau, baina bat bereziki gukin egoten da etengabe lanen hor Virginia Maraña da, eta hiru geha, berez, hiru geha aurkezten, porque beha da, oza, beha gabe, dutan goginak. Eta esan biela pinga egu dakadula, bai, xo egu dakadula. Eta horre beha laguntzen dau, nik beti gauza barri esan. Txoritxua. Txoritxua, eta sare badakagu hor, ez doztie, txurru, zeu lasa ibili, libre, askatasunakin, eta gero, neuke esan bio batzut zozer, ba, ingo zu bestio baina. Ni egon nintzen programan, Egon zintzen? Bai, gabonetak irabazitxe eta dutxanta gainera. Dutxanta danak egin basan, zelako ondo pasan. Guzen bagara, pinganilo eta guzti? Ba, gu asko gara baita ere, horratzen, lau gutxienez. Lau gutxienez, zuek iru zaretela esan duzu, Iru gutxienez. Bai, iru gutxienez. Bueno, Virginia Maraña, arratsaldeon. Bueno, menago gure kontrolean, bikote. Osa, nintzen entzuten eta ja emozionatuta. Osa, ninen hemen zuei sorpresa emateko eta azkenen entzunituan gauzekin jana emozionatuta, bakizuen olakoa gean. Kaixo. Hola, Bir. Ke guapa zaude. Bir, gaur lara tokatzen dabe bai? Ja bukau bindogu, ja? Bai, baina gelditu nahiz hemen, botearen eta zakuaren gauza bakusat prestatzen. Eski oso langilea da. Dana prest usteko biharko. Virginia, galderatxo bat, hauek bien artean zein da normalena? Ui. Behareak da, ba. Ez bata? Ez bata ez bestea. Ez bata ez bestia. Osea, oso tandemona iten dute, oso ezberdina dia biak, baina normalak ez dira, ez bata ez bestea. Txurru jartzen ditu txoritxoak kamerinon, derrepente sartzen zea eta txoritxoa eta esatezu, baina ze gaude, maia bibitzen, ez, ETV-ko kamerinotan. Eta nire, laguna gea, eta nahi baldin badiot nireari deitu, eguerdiko ordu batetan edo deitu behar dio, zen lotan dago, bitartean txurruia mendian gimnazioan ez dakizan, orduan, orekatzen dira, a la perfección. Hori da osasuna, nerea. Aizu, Virginia, guk programa honetan zuert... Hola dagoen guapa. Claro. Guk sorte handi badaukagu bibazoek saioan, hartzain badaukagu lardi guztiak ondo bideratzeko. Zuk lortzen duzu hauek bideratzea, ala bakoitzak nahi duen egiten du. Bai, osea, behaiekin lan egitea, osea, niz nahiz hartzaia sentitzen, digea, irukote bat, lantalditen dugu, berak daude hor behan platoan, ni hemen goian, pasatzen dugu primeran, algaraiten dugu, parraiten dugu, eta nik uste ere bai, hori ekipo guztiak lortzen duela, eta daukagun buen rollo hori ez, nabaritzen dela, ikusten dela, etxetikan, zen, osea, behaiek hemen daude programa egiten eta nina oparrez, edo bere itxoreak irik esaten, gero ere bai serio jartzen geha beste momentu batzuetan, eta asko disfrutatzen dugu, eta nik uste horregatik ematen gehala hain ondo eta lagunak bihurtu gehala, ez? Azkenean, urte hauetan, txurrukin denbora gutxigo egin dugu lan, baino bai. Txurru, lagunak esan du, baina, zuen zuzendaria ere bada. Zer moduzko zuzendaria da? Oso osona, eta ez da hamen dagoelako. A bez, esango da beba, Neuk eukina ban, jendek itxiki jakingo da, baina neurere redaktora izan dugu edo, dira, 8 urte bat edo. Eta hori da, bizitzan buelta politxek ez da, birra, azkenien, hau nik uste bizitza oso zikliku edala, eta oso bukatzen denien beste oso zehazten dela, eta oso politxe, redaktora eukina banien amarrikue, eta baina baita igual. A ber, bere maladetxea daka, eta gero bakoitzak gure pedrada dakau, ojo, baina, juntatu da, hoxe nik uste, trio politxa ite du, enun esan nahi, baina jatea zai, trio politxa ite du. Trio laborala, kasu onta. Aizu eta. Beti berdin. Ongi, esan duzue bat zaretela, ez da? Bat zaretela, beraz, lanetik aparte ere afariak eta horrelako gauzak egiten dituzue, horretaraino iristen da zuen estutasuna? Ba, por supuesto. A ver, gehiago egin nahiko egin ituzke, baina eski batzuk umek dazkau, eta ez dakau nahi aina denbora, baina, Virginian bidazkau. Nore laguntzen du, ez? Baina, bai, noski gehatze geha, de hecho, lantalde beha askotan gehatzea, gero trago batzuk hartzea juteko, guk bazkarik ititeo, aurten jain deu bat, sagardotegi bat antolatuta dakare, bai, ja, de judeu, hartu legoa, porque bukatzen nahi dira leko guztik. Orduan bai,
ondo pasatze dugu programa iten, da ondo pasatze dugu programatik kanpo, eta importantea da hori lortzea, baina beti ez da lortzen, eta guretzako da, opari bat, nik txurru irailen hasi zaren esan nion, hau opari bat da. Osa, opari bat da gaina, sentidu guztitan. Eta oso ondo enkajatu du, oso ondo ahi da, eta disfrutatzen nahi da pila bat. Eta azkenen, esan deten bezala, lantalde osoaren eragina da, hoi. Virginia, lantaldea aipatzen ari gara, lantaldeak programaren arrakastan ze pixu du? Ba, guztia. Osea, lantalde gabe programa hau ezin genuke egin. Erredaktore gabe, produkzio gabe, gidoilari gabe, osea, zinezkoa da. Osea, azkenin bat ematen du edo aurkezlek edo zuzendarik, eta ez, osea, danok daukagu garrantzia. Hemendikan muixu erralde bai denei, bakit orgoian ari dela ikusten, gero botako ditugu par batzuk, eta beraiek gabe, osea, ez genuke bizipoz hau eukiko, porque behaiak ematen digutena dana da, osea, azkenin lantalde bat geha, lanain behar denen laneten dugu, parrain behar denen parra botatzen ditegu, eta oso relazio ostua daukagu danok, asko maite geha elkarrekin, emozionatuko naiz azkenean. Ez que oso interesoa da, bueno, ez duk gure ondoko redakzioa zauzera, bakizu, Bai, bizilaguna gara, bai. Ezagutzen zaituztegu. Baina esan behar da, lortu dutela, hasiera-hasieratik, gaina hor badago gure lagun bat, Oskar izena duna, lortu du lantalde perfektua osatzea programa hontarako. Programa bakoitzak bere nortasuna du eta bere lantaldea izan behar du. Osea, esan nahi dut, denak ezin diteu programa mota diferentekin. Bakoitzak berea. Eta ontako, sortu du lantalde perfektua, eta netzako horren eragina da emaitza. Eta dirua ere irabazten da, Virginia, iaz eunda... Ere bai nere ingo diteu, Bai. Iaz eunda 60.000 euro banatu zen dituzten iaz. Aurten, nola dago botea, esan digute, baina nola dago Virginia botea? 6.000 eta 400. Ba, aurten bero dago, eman nahi dugu. Hor, telebistatzean zaudeten guztioi, animatzen zaituztegu, deitu, apuntatu, WhatsAppa bidali, emaila, zen, eman nahi dugu, osea, hemen bizizan genuen, hor behian, platoan bizizan zen emozioarekin botea ematearena, baina hemen kontrolean, disfrutatu genuen pilo bat, osea, eske, itzi gabe gelitu ginean, hemen danok parrez, pozik, zen azkenin, dezu, wow, hainbeste lan eta hainbeste duru irabazle batzuei eman alizatea, osea, gu hortako gaude, eta nahi dugu eman, eta aurten, noiz ematen dugu, bero dago. Ja, eman nahi dugu! Bir, nik uste dut zu, aurkezten be unen baten jeitsi beharko zaela, oso ondo zabitza, Kamarantzia, bueno, nerviak barrutika nahi dira. Ana, zuze Ana? Claro. Bir, Maiti. Hombre, eske ez zaituztet ikusten, Anatxu, Maitia, guapa. Bai. Virginia, Maraña, eskerrik asko benetan sorpresa hau ematen laguntzearen, eta emango dugu izena guk. Bai. Botea ematearena. Baina ez digute utziko. Eskerrik asko zuei. Marañita, Eskerrik asko. Agur, dir. Elizeik eta bio behu nahi dugu. Guio nahi dugu. Niri gustatuko ditzaidak, ni oso ongi moldatzen nahi botea eramateko. Beraz, nola funtzionatzen du kontua? Bi bikote daude, ezta? Hori da. Bote hau irabaztera joaten direnak, eta gero kuadrilla badago, ezta, egoitz? Hori da. Kuadrilla honek jartzen dio gatza eta piperra lehiaketari? Bai, azkenean dauz bi bikote, 10 kategoria desberdin, galdera desberdinekin, eta gero, puntu gehiago lortzen ditun bikotia, ronda final hortara dijua, eta ronda hortan 8 galdera dauz, 8 asmatute, azken bat egoten da, eta azken horretan, ondo badi joa dana, baina boti osakue boltza irabazten da dira. Hori da, eta sakue, azkenien, sako hori irabazteko ebai, hor zeuk dinozuna kuadrilla bakau ebai, nego indela 4 hilabete ezagutu nitxun, eta ondiokan badauz, programak jau, 3. denboraldi izango da, lehenengo denboraldi hortatik edo, bauz batzuk ondioak geratzen dira. Gustora daude. Bai, eta hori da, nik uste, arrakasta horren emaitza, ezta, protagonista asko dauz, eta nik uste, perfil oso desberdinetako egiten dizu, bai. Eta etxetik jolastu aldu jendeak bai, esan nahi dut, ondo da, programa etortzeko lehiatzea, bikoteka, baina gero eske gaina etxetik aukera hori dago, ezta, orduan nik uste etxen daudenak asko eskertzeuela jolas hortan sartu alduelako, eta hola denak disfrutatzeko aukera dakago. Eta pentsatzen dut kastina bat egongo dela, horra dioteko? Edo ez dago kastinari? Inbiar dutena da, lehiatzea etorri nahi izan ezkeo, edo kuadrillako kide izan nahi badute ere bai, bideo bat bialdu behar dute, beraien burua aurkeztuz, kontatuz, zeintzuk dian, ze ingo luketen botea irabazizkero, aurkezpen moduan. Minutu bat, 2 minutuko bideo bat. Hori bialdu, eta ondoren gero ja, horre sartuko liakete, base batean, selekzio fla. Bakiz zer egin behar duzun. Bialdu.
minutuko abialiko. Nik barriro nahi dut. Minutu bat gutxi da, eta 5 minutuko abialiko. Egia da, askotan pentsatzen dugula Euskaldunok edo esaten dela ez da Euskaldunok sosoa garela edo pixkatxo bat, ez da? Programa honek aurre iritzi hori puskatu egiten ditu? Nik uste hori nik uste klitxe bat, estereotipo bat izan lehikela, bai. Gero gizarte Euskalduna oso anitza da, bai, eta, bueno, daneti dako, bai. Euskal Herrian daneti da, eta hemen eseita gaudenok, bakigu oso ondo, jende asko elkarrizketatu dugu, jende asko pasa da gure aurretik eta bakigu. Eta gu ere hemen gaude. Eta gure nolako gehan, ez da. Orduan, bai. Eta zein izan da eraman duzuen sorpresarik handiena? Sorpresa handixena, neu heldu nintzenetik, bueno, ekipua, orokorren nik esango nagoen, ez da, ekipua, eta nik askotan pentsatzen dut, jo, neu nos echamos a la caetik etorri nintzen erreportari moduen kalien, eta aukera euan, enkajatzia, ala, ez? Azkinen neu, bueno, neutan emoten dut beti egoten zen lekudanetan, baina gero ez da hitz, iguele formatu moduen, o iguel ikusten dozu eta hemen ez nintzen egongo, bai, ez, baina heldu nintzanetik, asira-asiratik brutala izen zen, lankidiekin, ereakin, ekipuakin, eta gero neure tarti beto batzuk aukera eukina ban, asira-asiratik bai, eta politxa da, azkenean nire bere tarti dakalako bere espazizue, neurie, eta nik uste dizdira hori nireak hartzen dagoela, neue bai, eta pixok alkarrekin, nik uste tandem hau dupla edarra etxen dugu. Kriston ekipu etxen duzuen. Eta gero etxan ikusten alduzu, nola mo egiten duzuen, edo ikusten alduzuea. Importantia, nik askotan irratizan duenien eta gaztean eguenien eta gustatzen jatan tarteka entzutik, bai, gero gauzako betzeko, beti dakau, tekitamen, poletiak eta beti pasatzen zuzentzeko, bestie, eta nik beti... Ondo ikusten duki. Txurru, zuk aukera izan duzu zure bura ikusteko, ze hace urtea, zerrenda daukagu, nos echamos a la calle, artillero Marijaia Zeledon eta San Ferminetako bereziak elkanoren lehorreratzea. Esto no es normal. Festival Gala, bertsolari txapelketa nagusia, EITB maratoia, ya vale, Txurru, hombre, ya vale, eta kanpaika da. Hori da... Txurru, Jorge Javier Vázquez. Txurru, sobre entrenatuta zaude. Esan bida neure, bizitzako. Ez que danerako balizio duzu txotxo, danerako? Aurrekoen, June eta Junen Soleaga eta horrela egoten diez bai, eta Xaber Ormazabal, eta falta jataztak teleberrixen lan itxen. Edo guraldian, bai. Iritsiko zaizula, iritsiko zaizu. Baina horrekin nahiko, eta behisa da neure urte honena izan dela, personalki eta laboralki, eta bihotza betetak. Eta bukaera ere ongi eman zenion hasiera ere bai, kanpaikadekin. Bai, jo, oso. Gustora gazte izen? Latza. A ber, izen zan, eta de hecho, neuan, dei bat jasuna ban, eta oporratan neuan urreak baten. Oporrak ere izan dituzu? Bai, ez udan. Udan hor, behizu, moreno neuan horre, por ejemplo, hori izan zan. Marijaiakin, Bilbon hori da. Eta aukina bane aukerie, ez udan baizik eta gero, uda eta gero opor batzuk hartzeko, da Lazarotera junintzan, neure lenguzuakin, eta buzeo tartien, dei bat jasuna ban, playa neuan, sose daten, lase guzki xartzen, eta dei bat eukina ban, da za hostien, Txurru, zeak azu itxeko abenduako 31 hontan. Jo, gauza asko. Ez da itxe, eta esan naban, ostras, horti dijo asuntu, bai, libreakat, zeba. Bueno, aurtengo kanpaikak emoteko. Eta ze ondo indun. Oso ondo. Azkenenik beti esatot da, beste zuzeneko bat izango basan moduen izan da. Ez da, 20 minutu 10, baina emoten jakon hype hori, zera hori, da beste jende. Baina, gero klabia izan dabe bai, neuan ezagutzen aman, ani Barzabal. Afrika ba eta ez, baina asira-asiratik irurak talde oso darra indugu bai. Eta hori oso politxe izan da. A ber, Txurrukin taldea itea oso erreza da. Ikusten da, danak inondo. Bueno, baina onduen bebakazu jende hona, hori bai, baina, a ber, zu errexazea, osea, a ber, bai. Bueno, aste honetan nerea beste festa batean ere izan zarete, batean baino gehiago, Sagardo irekiera festan izan zarete. Ondokoa dakazun da galetu Ni badakit bai. Ni badakit bai. Ni zaizarri hemendik esango diot urrengo urtean neu pentsiun nahi dotela, mesedez. Bai, napo eta ekipo guztizei brutale gonzan. Ondo, afaldu. Nere eta zuk batez bitan izan zara, bera izan zinen. Bai, nik atzore bai, ni doblete inun, bai, gauen honitzen saizarren, Usurbilko Sagardoa probatzen, eta atzo goizen, hortxe gure Sagardo berria, esan zuen ofizialean, 2023ko demoraldi irikiera.
Jo, kristona emozioa da, ze ez dakizu zenbat, bueno, jakingo ez zenbat lan iteuen sagardo gilek urte guztin, egun hau iristeko, ospatzeko eta dena ondo ateatzeko. Eta oso emozionantea da. Eta usubiliko sagardoa eta astigarrako sagardoa, ze diferentzia? Zein gustatu zaizu gehiago? Itzberri bat ikasi nun atzo. Taninoak oso ezberdinak dira. Hori maialeneko zondo esaten du. Zibili berda, tanino gehiagiren ezkera gero iten da, tanino. Bai, gure sagartei pare bat indakoa geha, elkarrekin maialen, bai. Azutan eukan. Eski, klaro, a ber, askoia, ja. Egia. Bai. Zuke inurrenko galdera. Bai, aurrengo galdera. Orain, hori esan eta gero nik galdera bat egiten nahi duzu. Hori da normala. Tanino eta gero, tani. Hori da normala, bai. Bueno, behintzat gustora, ez da? Sagardoteiko giroa gustako duzu ez zuk ere bai? Bai. Bizkaian gitxia dakau, Gipuzkoa gitxia kasu hori gixe da. Baina neu beti kuadriakin o lantaldiakin kasu ontan aurten bai, beti juten gaz. De hecho, nik bila dakat, esto los normal egina itxitxa, kuadriakin beste bat, uniko Ibarreko lagunekin beste afaritxo bat, lau pabos bat ja baditxut erran itxitxa. Eta gara edarra da eta aprobetxau biharreko. Sagartegin, saberi dago, jai giroa beti pasatzeko. Ondo pasatzeko aukera da, sagartegi batetik asko zaitxak bali maztea, malo. Asko ikasten da, Bueno, gaur sagardorik ez daukagu, baina kafetxo bat bai. Kafea bai. Igual ez tia ordua koin sagardo. Kafetxo bat hartzen kafetxo bat. Beste kortabo, ez niak ino. A ber, nik beti zartzen dut. Nik ez dut hartzen normalia, baina hemen utza hartzen dut. Osa, hemen bueno, nahi dozuna ez nia beba daukagu txurru, osa, nik ez dut hemen zuk hartzen dozun erea kaferik. Niko ja ez dut hartzen kafe, baina gaur bai, Ana bai, gaur bai. Gero lorik ez posu eitzen niri eze ondeka, bueno, igual bai, zen euk bestote etxen lorik. Audio bialtu gizkizut. Nik kafetestegi egin da, ez dakit hau ondo da bilen gaur, bai, orain. Bueno, orduan, zuek egoten zari egun oso bat, adibidez, grabatzen, ez? Bai. Programak. Hori da. Zenbat kafe hartzen dozu, zuk ez, nerea, subtila. Baina zu... Nik utzin dut kafea, zeleno 3-4 hartzen itxun. Ostras. Bai, baina... Zu oso kafetera izan zara, Oso, beti izan naiz. Eta gaina, kafea pia gustatzen zait. Baina, erabakinun pixkatzain zen astea, eta kafea ustea erabakinun, da ordu nuen infusioak hartzen ditut. Ah, bale. Baina hemen ere lagunak, kontatuko zurruk asko? Neu kafiek, eta gero ez da, markak izin ez dakit. Ez zazu esan, ez Bueno, digu marka bizitzeko edarixek eta horrek askartzeko. Bai, behar dozu. Energetiko. Nik ez dugu itxien, eman. Energetikoek eta. Osa, behar dozu. Bai, tarteka bai, osa, bi erre, osta itxo. Ez que para bezara itxen, txo. Bai. Hau zabi, segun. Bai. Zuek esan dozu ezagutu zinela indala 8 urte gutarraken. Bai. Bueno, de hecho, bai, indala 8 urte. Danak ezautu ginen, bueno, gu ez. Virginia gintzan eta niz hartu nintzen. Bai, egia da, bai. Ze kasualidadia bizitzan. Gu horretik ezautze ginen, Euskal Herria zuzenean ezagutu gendu. Egia da, bai. Zenbat urte pasadia. Zenbat urte. Bueno, kontua da, zuek hasi zinen egunean telebista. Zuk nerea txikitatik pentsaten zenduan telebistara dedikatuko zarela? Ez. Zezu horretarako jaio zara, argita garbi. Baina ez. Ni beti esatet, oso teatrera izan naiz beti, eta ia da ikastolan, antzerkietarako, edo aurkezpenakiteko, parte hartzeko gauzetan beti presnean edo zertarako. Bai, beti esko altxatzen da, nik ingoet, eta jende aurrean hitzeiteko ez nukan inungo beldurrik, ez lotxik, eta ia da, bueno, adibidez, Anderinok eta guain, jun izan naiz, anotako herri ikastola, adibidez, aurrekin, edotea, eta hola, gonbidatu izan naute, eta Anderinok eta beti esateiate, bai, zuri ja ikuste zitzaizun saltxera bat zinala. Bai, ikusiko ziaten, baina nire burun desde luego etzeon, onta dedikatuko. Zer nahi zenuen izan? Banik, ez dut ondo gatzen, baina esango nuke Anderino izan nahi nula zere arbelen idaztea eta borratzea eta aginduk ematea pila bat gustatzen zait, guaindik gustatzen zait, eta orduan asko gustatzen zitzaian. Geokin un temporada bat monja misionera ere izan nahi nula. Bai. Osa, titular handia da. Aliasek monja misionera nahi izan. Egia da. Kafetestegi horregatik da zeragarria. Gauza askotatzea, bai, monja misionera, bai, katekesia juten izan, eta hor kriston fantasia kontatzen zizkiguten, da nik esaten niko iso izan nahi da. Claro, ni jo nahi dut. Onja ez. Onja usted que no cuela. Que no cuela. Baina, bai,
eta nik uste aldiro zeo diferentea izan nahi nula, dantzari ere, bai, gero, bai, ispillo horren denbora asko pasatzen nuen, bai, hor dantzan, da ez dakiz eta gauzak iten da, bai. Eta zu txurru? Pentsaten zendu inoiz telebistan amaitxuko zendu? Apaisa, imaginau, ez. Apaisa, ni, bueno, bazazta. Isa kristaua eta listo, mes, lixingo. Ez, monagilu edo, ez. Neuke bere momentuen goimaiako kirol ziklo bat egin gero karrerie, eta beti kirol mundu asko usta bizan jata, eta aukera aukinaban, oindela 2013 garren urtean, 7-8 isa ja 10 urte, elkonkizeko kastin batera juteko. Egia. Horraz izan asunto guztize. Konkizen azizan eta azkenean, kanpaikadak eta danem ondozu. Imaginau, zenbat urte izan. Bueno, zoragarriz ja. Ganera, honen jozue saltua ETV baten, beti egonda ez, beti euskera zebiltzaretu, hon ETV bit. Salto handizia ikusten dozue? Zeuen burua erderaz, euskeratik erderara pasatzen? Gure kasuen. Bueno, zue gontzara. Bai, konkizen egon azenien eta ETV baten be egon nintzen be bai, neu beti, nerek iguel aldak nisa. Nere, zu izan zara, etxe guztitako gazte guztizan erreferentia. Osa, dano nahi genduan, zeu izan, nik nahi neman, zeure ulia, flekilua, kamisetak dana. Egizia da? Bueno, a ver, bai, eski urte pia, makizik dut lehen, esan dut, 20 urte, osea... 20 urte asko dira, Asko dira. Baina aldaketa, netzako izan zen aldaketa, nik adiez ikasi nun euskeraz zuzen hitz egiten telebistarako, ez? Eta ordu nik erderaz txikitatik itet. Bai, etxean, esko horra nahi neban joan. Horra nahi neban joan. Claro, nire gurasok ez ziaten egin euskera ziten, ordu nik etxen erderaz ikasi nun. Hori da. Eta ja ikastola hasi nintzanen, nire gurasok hor, erabaki bat hartu zuten, ze garai baten bazen hor erabaki hartzeko, eskola ezberdinetara apuntatzeko, eta anoetako herri ikastolan apuntatu ninduten, da ni hor hortxe ikasi zenduan euskeraz. Eta horra nahi neban joan, zezuke jarri duzu argazki bat oso politxa. Argazki kutxunen, ahontxe ikusiko dugu. Dala, zure amaren partetik familia. Hau da, Andaluzian bizi ziren nun? Bai, Jaenen. Jaenen, eta etorri ziren ona? Bai. Nire amaren partetik, nire abuelo eta nire abuela, etorri zian Andaluziatik itxasondoa, Goierriko herri txiki batean. Agarre izeneko baserri batean, mendipunta. Agarre. Bai. Eta gero, nire ama eta beste 2 edo 3 aizpa hemen han jaiozian, hone etorri zian txiki-txikitatik, eta gero gainontzeko ize bat osabak hemen jaiozian. Denea 8 dia. Hortxe ikusitugu. Eta nik zure aman ordan bezagutu. Zeu ardina da, ipiti. Hor, eskerreko partean, eskerreko partean goikoa. Nire ama flipatzen hon da, zen nire amak ez daki, oza, hor sorpresa bat da. Bai, baina indet pixka bat eskerrak ematekoan, ze egia da askotan ez gara kontuatzen gure gurasoek edo gure aitxonamonek edo arbasoek edo egiten dutena guregatik gu gaur eoteko gauden lekuan edo ukitzeko dauzkagun gauza guztiak. Eta garai hortan, nire abuelo Miguelek eta nire abuela Juanak erabaki zuten Euskal Herria etortzea, etorkizun hobego baten bila bere egin seme-alabentzako. Eta ondoren, guretzako ordu nik ustet, nire lehenguzu eta nire izeba osaba eta denen izenen hitz egitetela eta da pixkat eskerrak emateko beraiai, nire abuelo Miguel bizi da, 81 urte ditu abuelo Miguelek. Abuelo Miguel. Eta gaina etorri zian, itxasondoa, baserri batea, kriston bizimodu zaila, oso langileak, eta bueno. Ze politan ere. Museo handi bat, abuelo Migueleri eta familia guztiari. Eta omenaldi txiki hau oso politan ere. Duitu zait, benetan... Bai, nik beti horre ukidet. Eta gaur... Bai, ateratzeko gogoan eukan eta esateko, eta gehien bat, eskerrak emateko beraiei, ezinezkoa izango zen, bestela hemen ez ginen egongo, zurekin, eskerrik asko zuri. Eta txurru, zure argazki bat be badaukagu, ikusten zaitxugu hor begira, ez dakit nundan argazki hori agar ikusten dugu nortxe, baina ze argazki zelago ederra, ikusten dozu? Lanzaroten. Lanzaroten, hori be Lanzaroten, kanpaika dapean izan zirien eta... Hor jaso deixa bertara juteko, baina bai, azken pixka da, ez da, neuri asko gustatzen jata bat txikitati bidaiatzi, bai, ez da? Asko bidaiatu duzu? Bai, eta nahi naban aurten balako viaje politxo bat itxi, bai, desenten ditut, baina nahiko ziklikue izan delako neure bizitza eta oso politxe, suertan dixak egiz esan, eta nire moduen eskertzeko tartia gustauko jatan emoti, kasu honetan neure familia bai, hemen abalako aiei esker, eta dana bizitza honetan, etxe honetan, viaje handi bat hasi zen ez da, Argentinan.
eta tarteka gustatzen jata, balako viajeak itxi bai, Itxen dozuz, lagunekin. on igual aldozu bestetan baino gehiago, ez da? Viaje oso politxu bat Tailandira behun nintzanean, Ekuadorrera, eta aurten gustatzen jatan Filipinasera juti bai, asko gustatzen jatarako beste kulturak ezagutzi bai. Eta askotan, nik uste klabia dela bai, hankak lurrien eukitzi bai. Igarantzitsua zuen moduan, Eta beste kulturak eta beste pertsak ikusi ezagutu eta maitatzi bai, hori baloratzeko. Ba, primeran, eskerrik asko, ze izan zari benetan eskuzabalak, kafetestegi honekin, titular oso politxak urten dabe, eta omenaldi horrek, ba, eskerrik asko zeueri amenaitxiarren benetan. Zeu, ekipo. Zer bat izan da. Eskerrik asko, cariño. Venga. Haupa, irukote. Bueno, gustora gontzarete, Zelako politxa. Bai. Ekitu eniaiz momentu bat. Bagenekien izinuko zinetela egongo. Bai, oso ongi. Hori bagenekien. Oso ongi. Bueno, Nerea, 20 urte esan dugu, irailean, betizun hasi zinen? Bai. Nola goratzen dituzu garaiaiek? Jo, ba, guain nostalgia asko maialen, bai, ze furtepia pasaria eta oso garai politiak izan zian, Jesus Maria eta... Baina igual Hori neue ikusten da. Urtik ez dira pasatzen. Aia, ma, por favor. Bueno, ba, egia esan oso garai politiak izan zian. Ez que oso politiak, osea, ja, programa bea, umentzako programa bat zan, guk gazteak, gaztetxoentzako programa bat. Divertigarria zan, etzan lanan, etzako zan esperientzia ikaragarria. Ikasi nun pila bat, ikasi nun iguatzen naiz iritsi nintzanen, ba, bueno, Iban aurkeztu ziaten, Ibanek telebistaz askozekin oso mutil zentzuduna zan, eta da, hemen di musu bat bilatzeiot, eta orduan oso kontxejunak eman zizkiaten, bai beak eta baita lantalde osoak, eta, bueno, pixkanaka nire lehenengo pausuk ematen. Eta gaur arte, ezta? Txurruren hasierak, konkiz, aipatu diguzu, ezta? Hori, horra hasi zen dena. Bai, aukeranakan el konkizeko kastina itxeko gazte izen, justo honakan lehenengo mailako kursuko asignatura bat itxeko, mate geratzen jatan, eta esan, venga, azterketa ondo itxen baldin badot, kastina nijua. Zer rubio! Eta kastinera jonintzan suerte eukina bantxe bat motu. Julian Jantzen, Horre, eta ara jonintzan, bai. Ja, ez que txurru zan, identifikatzen zan hile horrekin. Egia da. Zema mejoratu zuen, Bai, eta bizitzako esperientzak politxenetarikue, bai, askin nien, jo, zenbat gauza, zenbat momentu, ezta? Eta neure kapitainak gainera, zeure herriko bazan, Jose Luis Korta, eta Juanito Jazta. Ikusten, 2x1 bixa gainera. Eta, jo, imagina, 22 urte txokin dalako abentura bat bizitzi bai, niretzako brutala izan zan gainera, etxean danak ikusten ginen konkiz, domeketan esaten zan bai, inkluso azkurutan, eta tana juntatzen ginen etxien hori ikusteko. Eta ara jutie, niretzako opari bat izan da, regalo bat. Urrengo erronka ere izugarria izango da, konkisen baino gauza hobeak jango ditugula, espero dugu, gure txakoak egingo dugu. Kriston suerte dakazu eta lehen izan dut, bai, Ana eta ni hemen tokatzea. Bai, ala da, eta Maialen jari da, begiratzen zen. Ez, konturatu nahiz Euskaldunok gozo zalea garela. Guztoko dituzue pastelak, tartak eta horrelako gauzak. Begira, para nereak. Guztoko ez? Bai, segurazki bai. Baina gauza da eta galdera da. Bai alakigu non sortu diren, ze jatorria dakaten. Ba gaur hortaz hitzein godu, eta jolas txiki bat ingo. Etorri zaitezte. Eta nahi baduzu ere probatu, kuidao, bani horrela naiz. Oso putin zabo. Mikel, zeundo pasatzen zuen hemen, ez da? Begira. Zuiarri hemen txen. Txurru, Nerea, jarri, lau pastel diferente ditugu hemen. Bale? Hortxe dakagu gaztatarta. Txuleta ez behiratu. Gaztatarta begira zeusaia Maialen jartu zentratu. Hemen txedakazue zagartarta, hemen limoi tarta, eta hemen eusko pastela. Hemen hiru banderatxo. Juku hau, behitu ze suerte dakazuen, zuen narten ingo zuen. Bat soberan da. Grezia, Frantzia, Inglaterra. Hasi. Jarri nungo diren jatorrizkoa. Eta pastel batek ez du ja, ez du banderarik. Oixa, pastel batek ez da bere banderatxoa. Begira ze suerte, baina hemen jarriko niri, utziko izuetzueri jolazteko. Logiko nahi zagoza, pentsatzea frantzesa dela, baina igual ez da, arek ni dula gutxi frantzesa da hoi, Hori frantzesa. Nik esango nuke hori iparraldekoa dela, baina. Bai, eske, bai. Hori ez diogu jarriko, horri ikurriña jarri behar zitzen. Programa honek nik aurreri, ipiniko neutzan, areri, Grezia
Inglaterra... Baina bat soberan dago? Bat soberan dago, klaro, bat soberan ez. Lau dira. Gazatarta, ze jarriko dugu gazatartari? A ver, sobran hau da, porque hau kongelatutako itako. Mira, ongi begira. Honi zer, Inglaterra, Gazatarta nongoa. Pista bat, eman pista bat. Inglaterra non, ez dago pista. Nik hausea hemen itxepiniko nebo. Inglaterra hor. Zagartarta Inglaterra. Hau geuri esengo da, hau geuri esengo da. Hau alderantziz. Bai, ala. Bueno, hori geuri esengo da. Bai, nintzako hauseen, bai. Hoi sobran? Hori guri, Bueno, horrela zitziko dugu. Ja bestela denbora eta goizik gaueko erratan moen txemengo. Baina eske probatu gabe. Baina bazue, probatu. Probatu nahi bat ere, betxorti dituzue. Behingoa, hortxe dakazue. Gaztatarta, zuek jarri duzue, Greziakoa dela. Horrela, sinton nizon Greziakoa. Ala xe daba! Greziakoa dela, ongi asmatu duzue. Pentsa, Gaztatartaren lehen errezeta, erromatar imperiren garaikoak, baino lehenagoak omen dira. Benetan esaten duzue. Asmatu duzue. Baina ere, eskerrak aldatu. Bigarrena, jarri duzue, Zagartartan, Frantzia. Eta? Nik duda dazkat, eske Apple movida horiek. Zagartarta, ez. Zuk duda duzu. Apel, Memore ematen nizuen nahi bazte aldatu, Zagartarta jarri dute Inglaterra. Elizegi, formal. Hala, xidala! Ezkerrak aldatu. Begira zazue, probatu ezazue, txikeri moduan, Zagartartaren lehen errezeta 1389 da. Ricardo Bigarrenaren sukaldarien The Form of Curie, errezeta liburuan jasoa zenbat ikastelari gara gure txokoak zaionetan. Eta bidau hirugarrena eta azkena. Ea asmatu dugun? Hau frantzera zen izango da. Nik duda dazkat, Limoi tarta, zuek jarri duzue, Frantziako dela. Mesedez, mendean aberaztasunaren simboloa nintzen, eta gordetan zerbitzatzen zen. Hemen posible zen trampa txiki bat izatera, oso ongi ari zarete jaten nik hitz egingo dut, bai? Baleku askotan, Inglaterran ere oso famatoa da, baina Inglaterrako jatetxetan azaltzen da tart au citron izenarekin. Horraxe eta horregatikan horregatik frantzesa. Eta azkena gure Maialenek esan dut lapurdikoa da, gure gaztatarta. Eskual bizkotxa deitzen diote. Ni zaran egon naiz Boulangerie Pradere. Ose Boulangerie Polika. Zeongi izan dudan, berriz esango dut. Boulangerie Pradere. Eta hango nagusia da gure mirentxu eta begira zer nolako bizkotxak egiten dut. Eskual bizkotxa. Erra da. Zeu sai gozoa, zer moduz, jarri bostek hori. Etorri honea, zeu sai gozoa, que maravilla, zer da hau. Hau beti zure familiena izan dudan, Mirentxu? Nere esenajean alderdiko familia. Bai, eta noiztik dakazu ezuek hau familian boulangerie hau? 1018 urteetik unat. 1918 honea? Bai. Urte pila bat emako honea? Eskual bizkotxak nik egiten dut eta senajak egiten du ugia. Bibieka bakarrik fabrikan. Bira, bie bakarrik? Bakarrik. Eta errezeta bizkotxunago gato baz miratetzen zaidana eta honena zuena da? Hemengoa da, bai. Hemengoa da? Bai. Aitatxe saklezena. Aitatxe saklezena, bera da mengo nagusia. Zer ongi. Haizu, eta non egiten dituzu hau dena? Bai alduzu obradore bat edo lekumare bat edo? Bai, guk iten dukitu beherian. Handut laboratorra handut beherian. Haizu, erakutsiko jazu pixka nola den non egiten duzu larado? Mendik da? Gaten algabarretik. Venga, bagozen. Nola egiten duzu, masa? Maten dugu azukria. Azukerrea. Burra initz. Bai. Ajotzea. Bai. Arrautza. Irina. Eta irina. Zure esku, uste dut hau. Haber nola egiten duzu. Zeu goxoa, gustatzen zeineri hau pila bat. Oso goxoa da usaia hau. Hori. Krema berezia egiten duzu, zerbait berezia botatzen diozu edo... Ematen du joma pixka bat. Aiba. Bai. Erraxa ematen du, baina ze lana dakar honek, Ze politia, begira. Eta guaira bera gateko... Guazen labera, guazen Mirentxu labera. Tira aurrera. Erki, batzen demora behar dunek, Mirentxu? 85 minuta. 85 minututan egina, toma. Egina, bai.
Gero prestatu behar ditugu batzuk, nik kalean banatu nahi ditut. Ea jendek zer esaten duen, mire, gustatzen zaion bai ala ez. Ja, ez da Mirentxu irakurtzen ari etzen hemengoa. Ui. Ja, beroa. Bueno, Mirentxu, plazar bat izan da, ongi segi. Haupa, jo, gerarte. Boulangerie Prader lortu du gure kalitatezko seioa. Arratsaldeon. Probatu nahi gato bask. Hemen deitzen zaio eskual bizkotxa. Gustatzen da zaizu. Bai. Ona, c'est bon? A ver, c'est bon? Très bon. Boulangerie Prader. Begiratu. Gato bask. Probatu nahi. Sekula erosi duzu eta? Bai. Eta gustatzen zaizu? Etxean egiten. Ezagutu dit, Bai, etxean egiten duzu, horrelakoa? Ez. Très bon? Zuri iritzia ber probatu. Que maravilla. Zeo negoxua ez da. Zede paseo, azte buru pasatzea. Euskal pastela. Gustatzen altzaizue. Zerotik amarrera zenbat emango zenioke? A ber, amar seguro, bai ez da? Ze suerte izan duzu ni hemen tokatzera. Aio, guapa, ongi segi, aio. Onera Sara etortzen den jendea betik eskatzen du euskal pastela. Super gozo dau. Horixe behar dugu, eutxi horreri, mila esker. Aio, gerarte. Euskal pastela kafeatzen ari zarete. Geroko igual agian gozetuko zarete. Hortxe utziko dut, bale? Venga, gero arte. Aio, eskerrik asko. Zer modu zaudete, hemen txixeriko naz. Nahi dezue probatu, Boulangerie Prader, oso ona da. Jazta dena saldu dut, baina gaina ez du gizentzen. Honek mantiene la linea. Ze suerte izan duzuen ni etortzera posta ekartzen. Ze suertea! Korrika etorri naiz, mundu guztiak euskal pastela probatu nahi dula, eta nik ere probatu nahi dudala. Erra dota, ala esan diate, ez dakit probatuko du? Ze ona, ze très bon, oso ona. Ze ona, Mirentxu kriston pastelak egite ditu. Bueno, euskal pastela, beraiek, zuk igual jakimozun, eskual bizkotxa deitzen diote. Beitu. Bai? Bai, modu asko daude. Modu asko daude, izugarria. Izugarria. Eta zuek ere gustatu zaizu, Ba, nik ez du probatu azkenean, mira. Bueno, gero probatuko zuen programa bukatuta. Hori ez du probatu. Kendu egin digute. Beste dena probatu. Kendu egin digutelako, Beste dena probatu. Hori ja maitxun jau gaztatartia. Berriz esango duzu suerte izan duzuen hemen tokatzea. Gu probatu ditugu gaur, esto no es normaleko aurkezleak, eta oso goxoak, oso aurkezle goxoak, eta eskerrik asko hemen izateagatik bikote. Gogoratuko dugu, astelenetik, ostiralera, arratsaldero, 4:00 hasita, ezta? Zuek eta gero gu ikusi, eta bida, bukatu eta botea zenbatean dago? 106.900 euro. 106.900 emateko zer egin behar da, hori irabazteko zer egin behar da? Bueno, bai, idatzi deitu eta bideo bat bialdu, beraien burua aurkeztuz, bikote bezala. Bestela EITB.eusen, horre informazioetan dakazue bai, aukeratzeko eta hor sartzeko. Familixakin, lagunakin, kuadriakin, bueno, ez dakit, Mikelekin nahi baldi baduzu etorri. Bai, gurosuen beste horrekin etorri. Baina nahi dut 200.000 iristera. 200.000? No sé, nik uste laster emango deula, bisibli. Bero txokorria. Oso, Manera eta txurro, eskerrik asko, plazera eskerrik asko, bikote. Ondo segi, eta urte berrio, temporaldi berrio, eskerrik asko. Bueno, bazen orain beste aldera. Ea ba, nortu hemen. Agian pastelak utzi dituzte, Xabi? Bai, ez dakit, Aritzek ere probatuko luke, euskal pastela gustora. Ez dute dituen probatu, zegira zer dagoen hemen. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ikusen zule guztioi, eta ez dute zer probatu garbia zegoela, agian zuek janduzu dena. Dena ez, baina ia dena bai, Ia dena bai, ikusi gozatzen ibili zaretela, eta guk inbiria pixka bat hor kamara atzetik pasadugu. Bueno, horrela dira gauzak, eta nik gazta goxoa jandut, etorri baino lehen. Bai? Ez zaude gaizki? Ez nago. Baina lanean aritu zara etorri horretik? Lanean aritu naiz, eta etxaldeko txoko batean nengoenez, esan dut, bueno, grabatuko ditut irudi batzuk, eta gaur erakutsiko dizkit. Hola bururatu zaizu batean? Horrela etortzen zaizkit, bete beharra badudalako ere, eta hor daukazue, gazta lehortzeko gela. Kamara ezberdinak daude,
eta faseetariko bat da, gatzuretatik ateratzen diren gaztak, ezetasun asko eukitzen dute gazta horiek, eta hortaz, bertatik atera eta lehortze kamarara pasatzen dira. Hor egun pare bat, 3 egoten dira, barruan daukaten, gorderik daukaten ezetasun parte handi bat ateratzeko, ondoren ontze kamarara sartzen dira, baina bi gauza ezberdin dira. Eta hor zer dago, beroa edo... Ez, hor ikusiko duzu, temperatura freskoa da, aire mugimendu desentekoa dago, nahiko mugimendu politia eta fina. Eta horrek egiten duena da, giroan dagoen ezetasuna nolabait ere kendu, bai? Gero ontze kamaran, ezetasuna ere beharrezkoa da. Eta hor eukiko du beti regulatuta ezetasuna hor kendu egin behar dugu ezetasuna. Bueno, hau da, gaztandegia bezala ezagutu dena beti, Aritz? Edo ez, beti gaztandegia? Hau badakizu ezer izaten zen. Txaboletan eta gazta egiteko txokoetan beti leio bazterrean nola usten ziren gaztak. Txoko batean, leio bat zabalik egoten zen, sare batekin. Hori da. Eta beti bilatzen zen, iparretik etortzen zen haize fresko eta haize bizi hori ez. Hori izango litzateke, baina gaur egun kamara barruan egiten da, kontrolpean eukitzeko beti temperatura, aire, mugimendu, berbera. Mira, ze ongi. Eta gaur txotxe egingo dugu? Bai. Gaur txotxe egingo dugu, eta, gaztarekin badakizue, sagardotrago bat hartzia, oso ongi datorrela. Gainera esan behar da, gaztaren maridaje egokiagoa da. Ardo beltza baino, sagardoa. Hori da, bai. Sagardoa, hau da, azidotasun puntu bat daukaten edariak. Adibidez, ardotan, ardo txuria izango lizateke, edo kabak, edo txampainak, edo sagardoa. Garagardoa ere, bai? Garagardoak ere oso maridaje ona ematen du. Eta, txotx garaian gaudela, eta jende askok, badaki bai txotx garaian gaudela, baina zer esan nahi du. Lehenik eta behin, Euskal Herri guztian dago txotxa, modu batean edo bestean. Egia da batzuk, txotx mustuketa egiten dutela, eta, baditugu, hain zuzen ere, egun hauetan gertatzen ari diren txotxak, ez? Bai Nafarroan, bai Araban, eta baita ere Gipuzkoan. Eta, hoiekin zer egiten da? Kupelaren zabalera. Txotx dator, kupelak zotza dauka, argizariakin, eta zotz hori kendu, eta barruan gertatu den hori dastatzeko momentua da, txotxa. Txotxa kentzeko momentua. Bai, eta txotxa kentzean bihurtzen da gainera, momentu sozial batean, ze kupel horren inguruan jendea batu egiten da, bai? Orduan, zer esan nahi du txotx garaian gaudela? Sagardo berria dastatzeko garaian gaudela. Askok lotzen dute sagardotegia, menua, haragia, makailua, baino berez sagardo berria mustutzen da. Eta Euskal Herrian sagardo berria mustutzeko garaian gaude. Eta irekierak egiten dira? Irekierak egiten dira, eta gainera Euskal Herri guztian egiten dira urrian, dolarean prestatu zirelako sagarrak, zukuak, eta ondu delako dagoeneko ja, aurtengo sagardo berria dastatu daitekelako orain arte kupeletan gordeta egonda eta bere graduazioa hartzen eta bere prozesu, madurazio edo ontze prozesuan. Ikusiko duzuen hola, Gipuzkoan, alorrenea sagardotegian mustu zen, atzo, txotxa, Araban gaur izan da, Trebiñun izan da, joan den urtean, kriston ohorea izan nuen, nik zabaltzeko aurrera izan duelako. Eta Nafarroan bihar izango da, urtarrilaren 13an Lesakan. Eta 3 hauek izango dira, Bizkaia hutsik dago zergatik. Hain zuzen ere Bizkaian oso guzta gutxi euki dutenez, aurten erabaki dute txotx irekierarik ez egitea. Horrek ez du esan nahi, sagardorik ez dagoela, eta sagardotegiek zabalduko ez dutenik, baina txotxa ez egitea erabaki dute. Eta Ipar Euskal Herrian, bada ere eta gainera oso proiektu interesgarria dago. Badago Estigar sagardotegi kooperatiba, 30 sagar ekoizleek parte hartzen dute kooperatiba horretan, eta oso interesgarria da, ze sagartzea kolektiboa edo elkartea sortu zen, hain zuzen ere, Ipar Euskal Herrian sagardo ohitura izugarrizkoa zen. Baina gertatu zen makineria iritsi zenean, makineriaren lanean oztopoa zirenez sagarrondoak kentzen joan zirela, eta horren ondorioz, sagarra galtzen joan zen. Sagartzea elkarteak berreskuratu egin zuen eta laborariei diversifikatzeko aukera bat eskaini zien sagarraren bitartez. Eta Estigar da horren erakusle. Estigar beltxun daukagu, baina beltxun ekoizten den arren
Ipar Euskal Herri guztiko, bai, Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoako sagarrak biltzen ditu. Bertako bariedadeak. Bueno, irekiera ofizialik ez dago? Ez dago ofiziala, baino badaukatena da bisita gidatua. Alegia orain, sagardo berria datorren garaia dugu, eta beraz, edozeinek ezagutu nahi badu sagardoaren istorioa eta Estigar proiektuaren istorioa hurbildu daitezke eta bisita gidatuak. Eta nora hurbildu behar duten, non dago? Bueno, Beltxun dago, eta bertara, internetez sartzen balin bazarete, Estigar kooperatiba jarri, eta eramango dizuete web atari batetara, eta hor dena daukazue egin nahi. Eta gero gure etxean egiten dugu sagardoa, orduan pentsatut gaur egingo dudala irekiera ofiziala etxean. Bai, hori ere egia da, etxe askotan egiten da sagardoa. Etxe askotan ze sagardoa gure ardoa da, Euskal Herriko ardoa da. Esan beharra dago mahatxaz egiten den ardoa noski badela ere, txakolina, ardo beltza, ardo gorria, baina sagardoa oso aintzinetik daukagula jakin behar dugu, sagarrari lotuta. Pentsa, 18. mendera arte, sagardoak izugarrizko garrantzia eukizuen Euskal Herrian. Gure baleazaleek badakizue eta makailuzaleek egunero eraten zuten sagardoa eta guzti hoientzako ekoiztu egin behar zen. Hor sortzen dira gaur egun ezagutzen ditugun baserri eta dolare handiak sagardotegi hoiek ez. Baina aintzinera joan gaitezke neolitikoraino, ja sagarrak erabiltzen ziren horrelako edari alkoholdun bat egiteko eta pentsatzen da sagardoa hortik datorrela ez. 18. mendean gauzak aldatzen dira, baita ere laborantza eredua aldatzen joaten delako, zekale garrantzia hartzen dute eta poliki-poliki gure ondare hori galtzen dijoa. Zer egin dute? Gaur egun, orain, elkarte askok lan egiten dute gelditu ziren sagarrondo hoietatik laginak atera eta hoiek aurrera atera. Gure sagardoak gure sagarrakin egiteko. Adibidez, sagardo jatorri izendapena, badago, Euskal Sagardoa. Badago, eta bertako sagarrekin soilik egin daiteke. Hor baudeolako tapa gorria, tapa beltza. Hori da. Eta, joan den urtean erakutsi genuen, Arabar Sagardo elkarteak, azien elkartearekin batera lana egiten ari da, hain zuzen ere, bertako bariedadeak identifikatu, beraien ustietegietan landatu egiten dituzte, eta horrekin sagardoari begira ematen ari diren pausoekin. Eta oraintxe adierazi dizudana, Ipar Euskal Herrian adibidez, badaukagu Estigar kooperatiba edo sagartzea elkartea, ez? Azken finean, kriston ondarea dugu, eta gurea den produktu edari bat da. Eta nik aldarrikatu nahi duanak gaur, eta aprobetxatu nahi dut, lehenik eta behin esateko, sagardotegi garaiaz ari garenean, sagardo garaiaz ari garela. Eta balorea eman behar zaiola hain zuzen ere sagardoari. Sagardoak dauka garrantzia eta sagardoa izan behar da erdigunean. Askotan txuleta aipatzen dugu, baina... Gehiegitan sagardotegiaren forma berezi bat ikusten dugu, eta hori oso importantea da sagardogile askorentzako, horrek ere bideragarritasuna ematen dielako beraien proiektuei. Baino berez balioa, eta balioan jarri behar duguna da itzelezko produktu bat. Eta bada, sagardoa, sagarzukuarekin egiten den ardoa. Pentsazazue, Euskal Herri lauan, ager bezala ezagutu dugun horretan, mahastiak nagusi ziren. Baina Euskal Herri menditsuan, mahastiek ezin zuten kalitatezko ardoa eskaini edo matxa eskaini. Eta horren ondorioz ere, sagarrak bere lekua du, gure ardoa da, eta ardoa gainera izugarrezko kalitatezkoa. Eta gero ondare biologikoa, sagarrak. Eta orain hori da. Sagar bariedade ditugu. Orain garaikoan hori tokatzen da orain sagarraren garaia da. Aritz, niri badakizu zer gustatzen zaidan gehiena sagardotegietan? Elkartu egiten garela, baina esan nahi dut nahastu egiten garela. Alegia, esertzen zara, gu adibidez, elkarrekin egongo ginateke eserita, edo zutik, baina gero joaten gara eta nahazten gara ondoko herrikoarekin, ondoko maikoarekin, eta hori ere altxor bada, hori ezinbestekoa da, ze kupelek elkartzen gaituzte, eta txotxa hori da, da sagardoa zabaldu, baina sagardoaren bueltan elkartzen garela. Eta horre ematen diren harremanak, gure kulturan, gure hizkuntzan, eta, gure ondare sozialaren parte direla, ez? Altxor guzti horiek zaindu egin behar ditugu, eta, bertako apostua egin behar da, gure kontsumoa kritikoa izan behar da, eta erabaki behar dugu, zer nahi dugun, balin badakigu,
nun ibili behar garen, eta uste dut, sagardoa ekoizten duen herri bat izan behar garela ez. Bai, eta probatzen duena, joango gara. Egingo dugu plana, egingo dugu plana. Garantzitsua da zer, non, eta norekin. Eta norekin, Norekin ere hori ere importante izan. Ni zurekin joango nitzake, eta zurekin ere bai. Bueno, listo, ina. Eginda dago plana eginda. Vale, oso ondo. Ariz Gambo, eskerrik asko gaur. Eskerrik asko, plazera handi bat, beti bezala. Orain bagoaz, bihar noski beste bi batzuek saio bat izango dugu gurean, eta lehenbizikoan Kairos elkarteari buruz hitz egingo dugu lehen orduan. Eta gero gurekin izango da Albina Stardust, ostiralero bezala. Eta Ana Goitiak ere beste kafe goxo-goxo bat bihar gure gonbidatuekin. Eta gure gonbidatu nagusiak bi izango ditugulako Javier Muguruza eta Iñigo Astiz etorriko dira Dodoa, beraien podcasta aurkeztera. Hori guztia bihar izango da, beraz ezin duzue galdu. Orain gaur egune, ongi izan bibagu! Eta bibazuek!